on guztioi, ongi etorriak ekaineko eta ikasturteko azken osoko bilkura honetara. Lehenik eta behin hasiko gara gai zerrendaren berrespenarekin, izan ere mozio batzuk aurkeztu dira eta eginbide bat ere egin behar izan da puntu bat sartzeko. Orduan, aurrikusita zeuden lehenengo 3 puntuak mantentzen dira, 4. puntua izango da eginbidearen bitartez eragozpen txostenen berri ematea, ondoren 9. puntua izango da Asociación de Usuarios del Puerto de Hondarribiak sartutako mozioa, eta 10. sarrera idatzia 6-9-7 duena, eta 10. puntua Abotxanitz eta EH Bilduk elkarrekin sartutako erdibideko mozioa izango da, eta sarrera erregistroa 7-5-2 zenbaki duena izango da. 9. eta 10. puntuan eztabaidatuko dira 2 mozio horiek, eta ondoren 11. puntura pasako da alkate dekretuen berri ematea, eta 12. puntua izango da erregu eta galderenak. Beraz, ongi baderitzozue, bozkatu egin behar denez gai zerrendaren onarpena, bozkatzera pasako gara. Aldeko bozkak, hau batez onartua. Eta beste kasu batzuetan bezala, herri eragile batek mozio bat sartzen duenean, proposatu egiten zaio herri eragile horreri bere mozioa aurkeztea, eta ikusirik gaurkoan 9. puntuan Asociación de Usuarios del Puerto de Hondarribiak sartu duela mozio bat, eta bertan ditugula kontutan izanik, bidezko iruditzen bazaizue, 9. puntuko mozio hau lehenengo puntura pasako dugu eztabaida, beraien emango diegu hitza beraien mozioa defendatu dezaten, eta ondoren udaltalde bakoitzak egingo du bere irakurketa eta bozketara pasako gara ados. Horretarako udalbatzaren ikuspegi formaletik behintzat etendura bat egitea ezinbestekoa da, eta etendura egiten dugu momentu honetan, eta elkarteko kideei, Pilarri uste dut kasu hontan, 5-10 minutuko tartean beraien egoera azaltzeko eskertuko nioke, eta horretarako mikroa ematen baldin bazaio. Eskerrik asko. Bai, bale. Bai? Espadu urbiltzen, pues ez da entzuten, osea... Bale, barkatu. Lasai. Bai. Hortik kenduko izkizut paperak. Lehenengo aldila da, Osea, que menagola, así que barkatuko iazute. Lasaiak. Bueno, esan bezala, nosotros ya hace años que nacimos concretamente en el 2013, viendo la problemática que estaba suscitándose en lo que era el puerto deportivo de Hondarribia. Y remitiéndonos a los años anteriores, ya venimos desde el Club Náutico de Hondarribia. Quiero matizar una cosa: no somos el Club Náutico de Hondarribia, sino la Asociación de Usuarios del Puerto de Hondarribia, porque ha habido mucha problemática en ese sentido y nos han confundido en algunos casos y hemos tenido que dar bastantes explicaciones. Bien, por esa parte, nosotros... gran parte de los usuarios del puerto venimos desde lo que eran las boyas antiguas, cuando estaba el Club Náutico en zona de pesca, y simplemente se hizo el puerto, el gobierno les mandó, ¿cómo me explicaría?
les hizo llegar unas propuestas para que se podrían trasladar embarcaciones al puerto, porque se estaba viendo que el puerto no se estaba llenando, era una mala imagen. Y ante todo eso, bueno, se llegaron a unos acuerdos. Y entre esos acuerdos está, en la moción que os hemos presentado, es la que se firmó el 20 de julio del 2001, en el que los barcos que entraban de lo que eran boyas tenían unas condiciones beneficiosas para los usuarios. Bien. Tras pasar unos años, esas condiciones se van fuera. Entramos en la orden del 2020, del 20 de abril del 2004, en la que textualmente pone la preferencia a los usuarios presentes en el puerto a la fecha de publicación de la convocatoria, manteniéndoles el tipo de amarre que vinieran disfrutando, protegiendo los intereses de los usuarios y contribuyendo de este modo a mejorar la gestión del dominio público. Vale, eso es lo que nos dice uno de los puntos de la orden del 20 de abril del 2004. Y, bueno, amparados en esto, muchas de las personas que hoy en día tienen embarcaciones en el puerto, pues entraron así, amparados en este punto. Y pasa el tiempo y nos encontramos con otra orden en la que uno de los puntos pone que se irán haciendo las licitaciones correspondientes en libre concurrencia. Claro, libre concurrencia y con los puntos que ellos nos establecen para poder optar a una plaza de amarre, nos damos cuenta que muchas de las embarcaciones que toda la vida han estado aquí, chipironeras, unos ciertos tipos de embarcaciones, nunca van a optimizar la plaza de amarre. Ellos nos piden que se optimicen en un 90% la lámina de agua y ese 10% queda para maniobrabilidad de la embarcación. Entonces nos damos cuenta que muchas no van a poder optimizar. Y es cuando ya nosotros, otros puertos, también se encuentran en la misma problemática y lo que hacemos es, por una parte, reflotar CAUERPE, que es la Coordinadora de Asociaciones de Usuarios del puerto de los puertos de Euskadi, y antes eran 5 asociaciones vizcaínas las que estaban en CAUERPE, y ahora somos 12 asociaciones, quiere decir 12 puertos, 10 que son dependientes de ECAPE, que es la empresa adjudicataria, los que llevan todo el tema de puertos, y 2 puertos que no son, uno es lo llevan una náutica, que es privado en estos momentos, pero le queda muy poquito tiempo eso es la concesión, le quedan, yo creo que terminará en el 2030, y otro lo llevan entre ellos, los amarristas lo llevan entre ellos, y viendo la problemática que les viene a ellos también, pues han entrado en la asociación, en CAUERPE. Entonces, CAUERPE lo único que quiere es defender lo que estamos viendo que está pasando, que no podemos es ahora, simplemente por el hecho de que una embarcación optimice mejor que otra, las embarcaciones que toda la vida han estado en el puerto, que vienen ya de familias que han sido pesqueros, o sea, gente que viene de pesca, que llevamos muchos años allí. Ahora mismo, si mi embarcación no optimiza, me tengo que llevar el barco, no sé dónde, pero fuera. Y no tenemos una segunda opción a decir, bueno, pues vamos a poder meterlo aquí, no hay un puerto privado, no hay ninguna opción a poder, sacar los barcos del puerto, porque, a ver, aparte hay barcos que los podrás llevar en un carro tirados por un remolque, con un coche, pero hay un montón de barcos que necesitas góndolas con coches pilotos y entonces no puedes sacar esos barcos del puerto. Y luego que llevamos mucha trayectoria en el puerto para que ahora vengan y nos digan que, bueno, ahora nada, libre concurrencia y el que mejor optimice, aquel se queda con el puerto, o sea, con la plaza. Y encima no tienes por qué tener barco, sino que te dan un plazo para conseguir el barco. Entonces, ante esa problemática, pues todos los puertos nos hemos unido y representando a casi 5.000 puestos de amarre, pues
es la moción que hemos presentado y creo que estaba bastante bien explicado en la moción qué es lo que pretendemos. No pretendemos ninguna cosa en especial, sino que se tenga en consideración esa antigüedad que tenemos y que, bueno, que sirva de algo, vamos, es que tampoco los barcos no los podemos llevar en el bolsillo para casa, o sea, es un poco lo que hemos querido plasmar en esta moción y a ver si se puede darle forma. Ni nire zutitzei, ni peio naiz, asoziazio naiz, eta nik ere txalupa bakat, nautikoa. Eta gure bizi guztian esan dugu Bationan Azkerozti, denak, bere txalupa, txipironera, gaur egun joan gera aurrera, Brasiliak, eta kagu barkito txikioak kabinakin, autoritura, eta guri intzi duten denbora batian, a la fuerza esatia ez, baina a la fuerza izan duzen, nautiko ondartzan aurretik, biali, porque biali intzi duten, eta quitar los barcos de ahí, id donde queráis. Tenéis la opción de club náutico. Batzu ezartu ginen hor, beste batzuk geratu ziren kanpoan, oan bezala diren herri joan denak, eta bueno, guk hor, guk hasi ginen pagatzen denbora batian tarifa batzuek, bale, de acuerdo. Guk ez dugu nahi, kanpotik heldu buenari biali. Guk nahi diguna da, jake guk hor garen, herriko jendea gara gehienak, behatxo honek grazia hor dakagu barkoa, porque guk igual ezin zuen erosia, guk nahi diguna da, gure plaza hori respetatzea. Ezoan etortzea tipo bat, eta metro erdi batengatik niri lekua gentzia. Ni nire bizikusian hor egon du naiz. Azkena ezin dugu herri joan laja barkoa, porque igual ditxarra tortzen denean, ezin dugu ibile denbora batien bezala txalupakin, erranpala gotxi, erranpala beti bat buelta eman dira bestiru buelta, eta gero bak zuten hori den puntaleko pasiguak eta dena. Txalupa, traba itute, batzuk ibiltzen dute, bestiak abandono buket dute. Hor gehatzen di ustelduta, sakurrak, jendia pixeiten, dena hola geratu da. Suerte badigu puerto bat esatuko. Puerto bat ez bi Hondarribia. Eta bakarra eskatzen dugu, ez dugu nahi kanpogeri bialtzia, ez biali kanpogeri. Baina azizazte etxetikan, zen ezizia ditugun guretzako. Nola joan bardu guk, oain esaten badiote, no, hay uno que tiene 25 centímetros más que tú y tendrás que dejar la plaza. Hori ezin da ir. Ez du utziko, Gauza dena bezala ingo dugu. Saiatuko gara gogor-gorrian gure lekua itxekitzea. Nik 72 urtetxo, omenez jaio naiz, beratxonak, atxak, dena bedo txalupa, oan ez dut utziko nik kanpotik etortzia edo zein, berdin zain, eta regla bajatzia, no, vamos a hacer aquí economía, venga, aquí cabe 1.8, tú te quedas en la calle, aquí cabe 1.6, tú te quedas en la calle. Ez gara niko lekeitio da bezala, egin dute barkoak ipuzka bat moztu, puertotik ez bihatzeko. Bair barko lekeitio, pasa zentzidena, sortzitikan, eta bakarra posible zuten 8 metro izan du. Hare tipo horrek esan du, kiago joko mi barko ahora? Hartu zun zerra tentzu muturra muztu. Jarri zion cinta aislante, dice, algún día ya arreglaré. Pues yo no pude ir a una huerta. Bai, Peio, eskerrik asko, Bai, ulertua, uste dut denbora epean ere hor egondu garela, eta ongi iruditzen bazaizue, bueno, zuen argitzea bakarrik zuen mozioak egiten duela Hondarribiko udalbatza honek eztabaidatzea eta eskatzea Eusko Jaurlaritzari lehen aipatu dituzuten bete behar horiek edo jakin bakizutelako konpetentzia hori Eusko Jaurlaritzaren eskuetan dagola eta aurkeztu duzuten mozioan oso ongi azaltzen da Pilarrek esan duen bezala zein den eskaria puntuz puntu. Eta beraz berriro heltzen diogu udalbatzari eta formalki, esan nahi dut, eta udaltalde bakoitzari hitza emango diogu, bakoitzak adierazi dezan bere ikuspegia eta ondoren bozkatuko dugu zuen mozio proposamena. Ados. Ez dakit, ahotsan hitzen izenean, Aitzol. Bueno, atxaldeon lehenik eta behin, eta eskerrik asko erabiltzaile elkarteari, behintzat udalbatza hontara honelako proposamen bat ekartzeagatik, didapozgarria behintzat herri eragileak eta hemen parte hartzea ikustea, orduan eskerrak eman alde horretikan. Jarraitzeko, nik uste dut badaudela hemen pare bat afera edo, mozioan oso ondo azaltzen da, xoixe, eta badaude nik uste dut nagusiki bi gauza aldarrikatu beharko genituzkenak, azken finean bere garaian ezarrita zeuden arau horiek errespetatzeko behar hori, eta baita ere parte hartzea edo behintzat libreki erabakitzeko edo parte hartzeko eskubide hori ere
badagoela, ez? Hortik haratago, herri ikuspegi batetik edo, bai egongo litzake bertakoak lehenesteko behar hori, ez? Eta batez ere, eta amaitzeko ja, herri edo gure nortasunaren aldetik ere guk garrantzia ematen diogu bakasuetan itsasondareari, eta uste dugu, zuek mozioan jasotu zuten bezala, itsasondare izan material edo inmateriala ere balioan jarri beharko litzakela lehenetsi, eta bueno, guztiagatik gure bozka aldeko izango da. Eskerrik asko. Bai, EAJaren izenean, aurrera. Bai, hartzaleon denekiri. Bai, Pilar, Peio, mi esker, aurkeztu zutenetika. Bueno, ez da hemengo gai bakarra. Uste zarazo hau, Kirol EKP kudeatzen ditu portu guztietan da. Aipatu zu moduan 12 zate elkartean. Eta bueno, ez da gai berri bat. Bere garaian 2022an H. Bildu ja aurkeztu zuen una proposición no de ley gobierno vascon, parlamentuan, eta hemen baita izan genuen Partido Sozialistak aurkeztutako mozio bat bere garaian 2022an. Orduan 2022an agotzan hitzek udal gobernuan dagoena orain esan zuen hasten hitzen zela gure kompetentzien zelako. Beste behin, ekatzen die gauzak eta egiten dire nahastu modu batean edo bestean. Baina eskatzia preferentzia ni nago hemen, ez nago kanpoan dagoena ere nahi du amarria, ez daukana barkoa ere alda sartu zerrenda horretan, ere ulergarria da zen bestela izango genuen barko kriston arazoa. Dago Jesu Kriston demanda. Daude bikoitza uste dut, demanda, eta hori nolabait inbarra konpondu. Eusko Jaurlaritzatikan badakite hau. Egon ginen lanean bere garaian, 2022ko abenduan hasi ginen sortzen el Consejo Municipal Portuarios, cuyo trámite está en la última fase, pendiente de aprobación y de publicar en el boletín. Hau izan zen, nik egon nintzenan Hondarriko udalaren ordezkaritzan, abenduak 14an, 2022koa. Justo ez dakit gerotikan, zuen aldetikan, gobernu aldetikan, junzeate hau iztea edo ez dakit, baina hori martxan zegoen. Eta punto bat, esango nuke, compartimos la preocupación de las personas usuarias ante las consecuencias de la creciente demanda de plazas de amarre para embarcaciones de recreo, porque el verdadero problema es la demanda, algo que en este país como el nuestro, por la orografía y las condiciones marítimas que tiene, es en algunos casos bastante difícil de solucionar. Aún así, consta de que se están analizando soluciones y la intención, y se está estudiando, y hay intención de cambiar la normativa. ¿Vale? Hau Jaurlaritzatik erantzun diate. Beraz, 2004ko legean, en cuanto a la náutica de recreo, hace 20 años se dictó la orden del 20 de abril del 2004 del Consejero de Transportes y Obras Públicas por la que se regula el procedimiento de otorgamiento de autorizaciones temporales. Hor dago gakoa. Eta hori da aldatu behar dena edo konpondu behar dena. Vale. Orduan, ezin dugu gauz bat martxan jarri, besteak kendu, hau ez baldin bada aldatzen. Zeren ja jartzen du temporal. Eusko Jaurlaritzatik, bai, orain aldaketak egon dire, baino atzeko teknikoako, bertan dauden teknikoa, departamento bakoitzek teknikoak bertan daude lanean. Gai hau aldatzu nahian edo aztertu nahian. Baina arazo gehiena, en el año 2018 se aprobó la ley 2/2018 del 28 de junio de Puertos de Transporte del País Vasco, en cuyo desarrollo normativo ha ido avanzando esta última legislatura, aurrekoak aldatu dena, donde, entre otras medidas, se ha procedido a la creación del Consejo Municipales Portuarios, cuyo trámite está en su última fase, pendiente de aprobación definitiva y publicación en el boletín, por lo que será una realidad en breve.
dena martxan dago. Zuek eskatzen duzuten hori, dena martxan dago. Ari aztertzen, ea nola kudeatu arazo hau. Eta hoietako bat, aipatu dizueten moduan, autorizaciones temporales. Hor dago gakoa. Rollo guzti hontan. Egin behar zen, sosketa uste dut, 15 urtean behin egin behar da. Ez? Hala da. Eta hor dago arazoa. Al ser temporales, egin behar da sosketa. Sosketa irekia. Eta hau, dato hau aldatu nahian lantzen ari dire. Eta zuek eskatzen ari izaten gai guzti hori, Eusko Jaurlaritzako, EKP-ko eta kaiak kudeatzen ditun sailak aire ikertzen. Eta den hau martxan dago. 2022an saiatu zen EH Bildu proposa no de ley, lehen aipatu dizuten moduan, eta eseskoa jasozun. Josu PSOE aldetikan Hondarbian 2022ko ere aurkeztu zuen bere mozioa, gai hauekin, baina ez da ni nahi dut eta beste ez diot utzi behar, hori ez da gakoa. Gakoa da daudela oferta gutxi eta demanda asko, eta horreri egin behar zaio, zakit, kai berri o kirolkai gehiago egin, non egin, nola kudeatu, ez da erratxa, aztertzen aire. Momentuz, nire ustez dago bai Donostian eta Plentzian dago arazo nagusiena, Hondarribian, zorionez, momentuz, ez dago arazorikan, hori da, momentuz ez dago, eta sosketa hori momentuz eteta dago. Zeren, aipatu dizuen moduan, Consejo Municipal Portuario ja martxan dago, eta hori sortuta, EKP-rekin dela kudeatzen duna kai berria, eta Eusko Jaurlaritzako saila martxan dakate. Eta nahi dute, ari aztertzen legea hau nola buelta eman. Beraz, gu zuen eskariari ezin dugu oniritzia eman ez dagola kompleto, bai da eskari bat, eta eskari hori jasotzen dugu alderdi moduan, eta ingo diogu konsejero berriari esan, eta teknikari lagundu hau dena aztertzeko eta konpondu desan, baina zorionez Hondarbian arazoz dago. Batez ere Plentzian eta Donostian. Zorionez momentu sosketa ez delako egin. Agian sosketa egiten baldin bada eta puntatzen den baldin bada jende asko, arazoa menengo da, baina momentu sosketa ez da egingo. Uste dut saiatu nahi zela saltzen argi eta garbi nola di joan, gaur egun nola egon prozedura, eta ez dago etena, dago dena martxan. Bale? Baina alde ezin dugu egin, martxan dagolako zuen eskari. Bale? Mi esker. Alderdi sozialistaren izenean, Josu mesedez. Arratsaldeon. Bueno, este no es un tema nuevo, es un tema muy antiguo, que surge fundamentalmente de una queja planteada en uno de los puertos vizcaínos, que yo creo que fue Plencia, en el que recurrió al defensor del pueblo. El defensor del pueblo hace una lectura diciendo que aquí, Barra-Rible, todo el mundo tiene derecho a tener una embarcación, y a partir de ahí, no en la época del gobierno en el que estuvimos nosotros, sino en la época cuando el Partido Nacionalista Vasco coge el gobierno, después del gobierno socialista, lo que hace es plantea una nueva modificación del reglamento del 2004 y sale en el 2017. ¿Qué ocurre? Ocurre que el reglamento del 2017 desvirtúa totalmente el uso costumbre que se tenía, en todo caso, en todos los amarres de Euskadi, y no solamente de Euskadi, sino de parte del continente, incluso en la parte francesa. Los procedimientos en cuanto a las esperas, a tener las embarcaciones, usos y costumbres, seguimiento, ocupación, es decir, tener respeto a lo que es la lista de espera y no la lámina en cuanto al volumen, es decir, que una chipinera tenía derecho a entrar mucho antes que otro, que ya que estaba en la lista de espera primero, que cosa que ahora en este momento no ocurre. Esa ley del 2017 se hace antes de la ley del 2018, y esa ley lo que facilita es una serie de cuestiones bastante preocupantes que, bueno, que luego lo que ocurre es en la práctica
es decir, es una voladura de toda la costumbre, del uso que había en todo lo que es las prácticas náuticas en todo Euskadi. Empezó como trico, pero claro, como motrico no había problema porque había lámina suficiente, entraron todo el mundo y no había problemas. Siguió por Moya, Moya presentó un recurso de reposición, no hicieron ni caso, y ese recurso de reposición, claro, una asociación, la de Moya, pues no lo llevó al contencioso porque entendía que no somos gente que teníamos pasta en este momento para llevar el tema. ¿Y qué ocurre? Pues que de alguna forma ocurre que, bueno, había embarcaciones, pero quedaron fuera cerca de 10 o 11 embarcaciones. Bien. Claro, yo creo que ahí el Euskal Kirol Portua, visto el follón que se montaba, ¿qué es lo que hizo? Pues algo muy sencillo. Había una parte, que era la parte de Loaziregui, que de alguna forma, cuando se hizo la estructura del puerto, dejaba para que se echara lo que es el barco de Loaziregui. ¿Y qué hizo? Estando los responsables de KP, adecuaron la situación de la oferta y la demanda, y las 10 embarcaciones que de alguna forma habían quedado fuera, los sitúan en los aledaños de la bajada de la rampa. Y con eso se soluciona el tema de Moya. Pasamos a la Equitio, y en el Equitio, como el puerto ya habían sacado, todo el mundo ya sacó la embarcación, era un tema muy fácil. Si todo el mundo está fuera, yo te digo, tú entras y tú no. Y tú entras y tú no, hay gente que entró y quedaron 40 fuera. Pero antes del Equitio pasó el de Donosti. En Donosti el problema es que se quedaron fuera 100 embarcaciones. Es decir, este procedimiento, esta normativa, que de alguna forma en este momento el Departamento de Puertos, que era un Lequitiarra en este caso, yo ya se lo advertí, que esto iba a tener líos, saca una normativa en la cual era totalmente, un poco, en fin, no voy a decir que no sea legal, porque tú y yo lo del legal, pero es ante uso y costumbre y ante la práctica, el uso normal y clásico que tú, de alguna forma, como toda la vida se ha hecho, tanto en las Pavas como en todos los lugares, es que de alguna forma cuando tú tienes una embarcación te apuntas y cuando te toca, te toca. Porque el problema es que a quien le sacas, ¿a dónde lo lleva? Lo quema. Va a San Juanes y lo quema. Es la única alternativa que tiene. Es decir, cuando de alguna forma plantea el tema de defensor del pueblo, no se da cuenta y no responde a la respuesta. ¿Y qué hacemos con los que tienen? Claro, es muy fácil decir, ¿todo el mundo tiene derecho? Ya, pero bueno, no es un derecho, vamos a decir, ¿un derecho de qué? No es un derecho a la vivienda, es un derecho de una embarcación. ¿Y los que están, qué pasa? Los quemamos. Esa es la situación. Automáticamente, en el 2022, nosotros, es decir, en el 2022, en el 2017, en el 2018 se aprueba la ley. En la ley, por parte del Partido Socialista, se introduce una enmienda, el artículo 4. Se emite la enmienda del artículo 4 en el sentido de que se constituyan de alguna forma, los consejos portuarios para que el tema salga adelante. ¿Para qué? Pues se hace porque sencillamente hay una especie de divorcio entre el ayuntamiento y, de alguna forma, lo que es la parte portuaria del Departamento de Puertos. ¿Por qué? Porque al final, todo el tema es decir, en los puertos pesqueros, los departamentos de puertos tienen suficiente terreno y al final compiten entre el ayuntamiento y las zonas portuarias. Y al final, si no tienes un consejo de establecer acuerdos, no me refiero porque al final la decisión es del gobierno, pero sobre todo de debatir cuáles son las necesidades, el tema de los aparcamientos, el tema de las OTAs, todas estas historias, se constituye con el punto 4, que fue una posición defendida en este caso por Jon Azkue, se constituye ese consejo. Y ahora todavía desde entonces el tema no está en funcionamiento. Llegamos al 2018 y después del 2018 se hace una PNL. Una PNL en el sentido de reorientar la situación que se estaba creando con el tema de Donosti. Esa PNL, de alguna forma, lo que exige es que las partes se le dé un nuevo contenido y a la nueva ley, que es del 2018, se haga una interpretación diferente a la que existía. ¿Pero cuál es el tema? Que lo del Equitio siguió para adelante. ¿Cuál es la situación? Pues hombre, lo que eso propuso, lo que llegó es a paralizar al resto de los pueblos, por ejemplo en Hondarribia, esa situación llegó a que se paralizara por parte del gobierno las nuevas licitaciones. Y eso es lo que de alguna forma estamos en este momento. No solamente, sino que Taria también, que estaba en esa situación, estaba en el disparadero, y Orio también estaba en el disparadero, y de alguna forma lo que se consigue es de alguna forma finalizar y acabar con el tema. En la moción del 2000 nuestra, del 22, tenía 4 puntos exactamente. Y es, punto 1,
la creación del Consejo Municipal en Hondarribia. Punto 2. La elaboración de un nuevo reglamento de amarres con la participación del Gobierno vasco, los sectores afectados y el Consejo Municipal Portuario. Punto 3. Que Euskal Kirol Portua se suspenda cualquier licitación de amarres en el puerto de Hondarribia y en cuanto no se cuente con un nuevo reglamento. Y el cuarto es que se remita esta moción al Departamento de Desarrollo Económico Sostenible del Medio Ambiente, al Gobierno vasco, para que su conocimiento de efectos oportunos en constancia con el PNL adoptado en el Parlamento Vasco del 9 de junio. Es decir, estamos en una situación de impasse. ¿Cuál es el problema? El problema está que está judicializado. Y el tema, mientras esté judicializado, aquí no mueve el dedo nadie. Y es mejor que no lo muevan, porque cualquier dedo que muevas automáticamente nos vamos a encontrar con problemas. Yo lo que sugiero, y a los que de alguna forma vayan a entrar nuevamente en el gobierno, pues de alguna forma tendrán que esperar a qué pasa con el tema de Donosti. Si la judicialización es A o B. Pero y no sé si también el de Quitio. Pero bueno, ese es un tema que eso exige esperar. Pero en cualquier caso, yo creo que la posición nuestra, ya lo manifestamos, es que tenemos que volver a la situación anterior. No se puede, de alguna forma, plantear lo que se está planteando en este caso. O sea, no es normal. Habéis hablado sobre el tema de los porcentajes y los pagos. Yo no sé, en el tema de Euskal Kirol Portua, me refiero al puerto deportivo, cómo está. Aquí empezó, cuando se constituyó Moya, había un descuento del 25% para la gente que eran jubilados. Después ocurrió que eso se reformó y el 25% se descuenta a aquellas personas que tienen un mínimo. El IPREN no sé cuánto, un mínimo. Yo no sé si esto se aplica en otros sitios. Me parece que no. Eso solamente se mantiene en Moya, que es una cuestión que se ha planteado aquí y a tenerlo en cuenta. Yo creo que esta es la situación. La situación, estamos en eso. Y nosotros somos partidarios de que este tema, en principio, es decir, ni se mueva, que se resuelva cuanto antes el tema judicial y, de alguna forma, lo que entendemos primero, que se cubran todas las plazas que en este momento están vacías, porque sabemos que en muchos puertos hay plazas vacías. Sabemos, por ejemplo, que en Hondarribia en este caso puede haber 40 plazas vacías, pero que no se haga por el tema de la lámina, sino que se respete la lista de espera, es decir, que una chipironera tenga el mismo derecho que una no sé qué. Y eso está recogido en la ley. Porque claro, es que tú la chipironera va y automáticamente coges el pantalón, divides el cacharro, mueves el cacharro este que es para moverlo y dices lámina de agua, rentabilidad, pamba. Eso no puede ser. Y eso es lo que se está aplicando en este momento en todos los puertos. Es decir, que el que tenga chipironera, que es tradicionalmente, es decir, lo que está ocurriendo es que están vendiendo todas. Se están vendiendo todas, están apareciendo lanchas de tipo motor, de fuerabordas, con estructura de cabinada y tal. Es decir, que se está eliminando toda esta cuestión. Eso en este momento está en una situación de impasse. Yo creo que la política que se ha llevado es una política muy errónea. En el 2017 se cometió la gamba, pero de arriba abajo. Yo creo que no se hizo una reflexión seria del tema. Se podía haber corregido cuando hubo el tema del motrico. Cuando la alarma sale del motrico se podía haber corregido, pero no. Aquí, venga, adelante. Se podía haber corregido con el tema de Moya, pero no. Es igual, adelante. Claro, al final nos encontramos con semejante muerto encima de la mesa, en el que hay 400 embarcaciones que se resisten a salir, en este caso en Donosti, y que los que quieren entrar, que tienen derecho, pues de alguna forma no pueden entrar. Y muchos que tienen ya la embarcación comprometida, incluso comprada, porque de alguna forma se les permitía, cuando se les daba la plaza, en 3 meses comprar la embarcación, pues no sé lo que han hecho. Pues igual lo han tenido que poner en una casa de empeños. Es decir, que haya sido una situación muy desastrosa. La forma de corregirlo, pues es a veces hay que dar pasos atrás, hay que reflexionar. Y en esas estamos. Y esa es la cuestión, y por parte del Partido Socialista esa es la posición. En cuanto al tema de la moción, nosotros vamos a apoyarla. A ver, nosotros, si presentamos hace 22 años prácticamente esto en su totalidad, nosotros lo vamos a apoyar. Hay una cuestión que, hombre, que a mí no es un tema en cuanto al tema de criterios. Cuando se dice patrimonio material y inmaterial, yo ahí no sé, yo no entraría en esa cuestión. Y luego el tema de otros puertos, las preferencias, yo ahí hay 2 cosas que tengo en pequeña duda, pero globalmente es una moción que está en línea con lo que nosotros presentamos, y solamente lo que espero es que este asunto, la nueva persona, el nuevo director de puertos y la nueva persona, o si continúa la persona de KP, pues de alguna forma se haga el seguimiento
el seguimiento de los juicios y en cuanto de alguna forma los jueces establezcan y dictaminen todo un procedimiento, se abra una reflexión con las asociaciones, en este momento de todas partes, y procuremos llegar a algo que es en el derecho a veces que se dice, no, es que el derecho progresa. El uso y costumbre también es derecho. Y el uso y costumbre a veces es lo acertado y la cultura, porque esto no es un tema de ahora, esto es tradición en todo el sentido de muchos años. Y a veces el derecho de muchos años no es peor que de alguna forma cuando decimos, no, es que hay que el progresismo y tal. Oiga, mire usted, no. Eso de progresismo lo que hay que hacer es evitar los problemas y que la ciudadanía de alguna forma no tenga problemas. Y ese es un poco el enfoque que el Partido Socialista ha defendido, defiende y defenderá ahora y bueno, y está claro. Eskerrik asko. Eskerrik asko, EH Bilduren txanda. Bai, arratsaldeon eta eskerrik asko. Gulenik eta behin, eskerrak eman herritarrei, azken finean udal honetara beraien kezkak ekartzeagatikan. Guk uste dugu izan daiteke osakidetza, izan daitezke pentsiodunak, gaur dauzkagu barkuen erabiltzaileak eta guri dagokigula kezkak jasotzea eta gero dagokionakeri helaraztea edo jakinaraztea. Orduan alderdi horretatik inongo ez da aitzakia, ez dela tokia, ez? Orduan, lehenik eta behin hori jaso. Gero, bai, sortzen da, dena dago martxan, dena dago planteatzen, dena dago, baina konfiantza edukiko bazen dena dagola martxan eta dena hartuko dela kontutan, ez dut uste kostako herri guztietan sartuko zenikan horrelako mozio bat. Orduan, eta era berean iruditzen zaigu Hondarbilan arazoa ez egotea, ez du esan nahi aurrikusten ez denik. Nik uste dut gertatutako hori ez da garantia hemen ez denik gertatzea eta iruditzen zait pertsona baten aldetik edo talde batetik koherenteena da aurrikustea arazoak horrei ahalik eta lehenago irtenbideak emateko. Eta orduan mozioan jartzen denari lehenengo puntuak oso oinarrizkoa dira, ez? Elkarrizketa eta hitz egiteko aukera ematea. Azken finean, plazaratzeko, ze arazo topatzen ari zazten, neurri hauekin eta jabetzeko. Nik uste dugulako, elkar ulertzen eta igual teknikoa ikuspegitik ez dakigulako neurri horrek ze efektu zuzena eduki dezaken. Orduan, alderdi horretatikan, guk bate egiten dugu eta aldeko bozka emango diogu zuen mozioari eta era berean herritarren lehentasunan, azken finean Josuk ere esan duen bezala, merkatu libre baten aurrean eta jarri baldin badezu kriterio bakar bat dela aprobetxamendua, beti badakigu txikia handiarengatik jana izango dela. Orduan, eta gure txalupa, gure motiorak edoiek, hor geldituko dire beti galtzeko aukera handiekin. Orduan, ez naiz gehiago luzatuko eta gure bozka aldeko izango dela. Eskerrik asko. Esker, beraz, ongi baderitzozue, 9. puntuari dagokion Hondarbiko kirolkaiko erabiltzaileen elkarteak aurkeztutiko mozioaren bozketa burutuko dugu, beraien proposamenaren aldekoak, aurkakoak, aurkakoak, aurka? Bale. Entzun dizut lehen azalpenean abstentzioa aurkakoak ongi da. Jasota? Oso ondo. Igor, arira honena, pasamainolen aldizu galdera bat egin? Ea aldizuten galdera bat egin? Zeri buruz? Puntu honi buruz? Consejo Municipal Portuarios gu hasi ginen gobernuan ginela, eta ez dakit horren jarraipena ari zeaten edo ez. Zuk aipatu duzun bezala, Consejo Municipal de Puertos hori zu egontzara, udal honek ez du ni behintzat alkate naizenetik deialdiri jaso, eta ulertzen dut ez duela deialdiri jaso, izan ere, zuk ere aipatu duzun bezala ez dago osatuta, tramitazioan
omen dago horren sorrera eta behintzat Hondarribian ez dago sortuta portuen aholkularitza kontseilurik. Bai esan beharra daukat, ez Eusko Jaurlaritzatik, baina bai trantsizio ekologikoko ministeritzatik eta baita ere komandantziatik gai honen inguruko hainbat bilera burutu direla Hondarribian, fondeoen inguruan hain zuzen ere, eta hori da momentu honetan txalupa erabiltzaileen inguruan egiten ari diren bilera xorta bakarra. Ez dugu inoiz kontseilurik edo horrelako deialdirik jaso ez Eusko Jaurlaritzaren aldetik, ez kirol portuen aldetik, eta ez daukagu berri ere Hondarribian sortu den inoiz kontseilu hori. Vale. Behar baduzute laguntza edo kontatzea nola hasi ginen osatzen, deitu eta helaraziko dizuet informazioa dakatena. Mila esker. Bai, nik ere eskertuko nuke eta badakizu Gonzalo oso ongi nire bulegoko atea zabalik dagola, ulertzen dut gobernu aldaketa bat egoten denean udaletxe batean, trantsizioko garai batean informazio transmisio natural bat egon beharra dukala, eta kasu honetan informazio hori trasladatu nahi bada, badakizu nire bulegoko ateak zabalik daudela beti, nahi izan duzunean etorri zarelako, eta nik deitu behar izatea zuk duzun informazio bat zuk niri transmititzeko, baldin baduzu informazio horik eskertuko nuke informazio hori transmititzea ulertzen dudalako, udalaren izenean jasotako informazio bat dela eta informazio transmisio hori modu naturalean eman beharko litzatekela. Eta eskertzen dut. Beraz, ongi badirutzuzue puntuarekin bukatuta, pasako gara gai zerrendako lehenengo puntura, eta idazkaritzatik datorren lehenengo puntu honetan apirilak 25-eko udalbatzako aktaren onarpenari buruzkoa da, ez dakit zerbait ekarpenik egiteko asmoa badagoen. Bai. Bideozkoa izango da, Gorka? Bideozkoa izango da, akta. Bideozkoa. Hemen jartzen du, eta onarpen mailizkoa bada, horregatikan. Bidezkoa. Gaizki dago orduan, barkatu, zen gaizki nakan apuntatua. Horren arira, horren arira, bere garaien galdetu inzun, beste udaletxe batzutan egiten dela bideozko bideoaktak deitzen zaio horrera, eta esan zenidan, aztertzen nahi zinetela gaia, nola dagoen. Barkatu, galdera hori ez dagokio proposatutako puntuari. Galdera hemen puntu batzuk daude, jarraibide batzuk jarraitu behar dira, eta kasu honetan aktaren inguruan, 2024ko apirilako 25-eko aktaren inguruan, ia adostasuna badagoen edo zerbait ekarpenik egin nahi den izan da galdetu dena, eta ez udalbatzaren formatuaren inguruko edo akten idazkaritzako funtzionamenduaren edo horrelako punturik. Mesedez, eskertuko nuke, gai bakoitzari dagokionean, gaiari buruzko ekarpenak baldin badago jasotzea noski, baina bozketara pasatzea bestelako galderak edo debate desberdinak zabaldu gabe. Aktaren inguruan ekarpenik badago? Ongi badiritzozue, 2024ko apirilaren 25-eko aktaren aldeko bozkak. Hau batez onartua, eta bigarren puntura pasako gara. Bigarren puntua Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiaren akordioaren berri ematea bake epaile eta ordezkoa izendatzeari buruz. Kasu honetan, testu inguru pixka bat egingo dut. 2024ko urtarrilaren 24ean Hondarribiko udaleko osoko bilkura honek
bake epailea eta ordezkoa izendatzeko proposamena adostu zuen. Proposamen hori aipatu genuen bezala auzitegi nagusiak berrestu egin behar zuen, edo berrestu behar zuela aipatu genuen, Hondarribiko udaleko erregistroan ekainaren 19an jaso dugu auzitegiaren gobernuaretoko batzordeak hartutako erabakia. Honela, bake epaile Irati Elberdin Robles izendatu du eta bake epaile ordezko Urtzi Etxabe Arozena izendatu du. Eta honekin epemuga iraungita zuen tramite bati amaiera ematen diogu. Horrela, espero dugu baita ere, Iratik ardurazko lan ona egitea eta sorte ona opa diogu. Bere garapen pertsonalean garrantzitsua izatea ere espero dugu eta eskertu nahi dut, Hondarribiarentzat egingo duen lana. Iruditzen bazaizue, uztailean zehar egingo dugu ekitalditxo bat hemen udalareto hontan, bai aurreko bake epailea zena eta bake epaile berria eta ordezkoaren aurkezpen bat egiteko udal ordezkariei eta bertarako deialdia pasako dizuet. Ados? Berri eman daba auzitegiaren ebazpen horrena, 3. puntura pasako gara. Alkatetzatik 2023an planifikatutako finantza kontrolari buruzko txostenaren berri ematea. Hemen aurreko urtean planifikatua zegoen finantza kontrolari buruzko txostena egin du kontu hartzaile Andreak, eta dokumentazioan jasotako informazioan 2023an egindako fiskalizazioa duzue, 2022ko ekitaldiari buruz egindako finantza kontrol planifikagarriaren txostena ere, kontrol iraukorrerako beste jarduketa batzuk eta udalaren mendeko erakundeen gainean 2022ko ekitaldiari buruzko egindako auditoritza txosten eta gomendioak dituzue. Azterketa honetatik ateratako ondorioek honako aditzera ematen dute. Alde batetik udalari dagokionean aipatzen da langile jasotzen dituzten ekarpen batzuk zuzendu beharra daudela, hala nola RTNak kontzeptupean jasotakoak desagertu beharrean daudela, jaiegunak eta gau plusak ere desagertu beharrean daudela, eta honetarako aipatzen du lanpostuen balorazio objektiboa egikaritzea beharrezkoa ikusten dela. Kontratazio handiei dagokienean ere aipamen bat egiten du, hau da esleipen prozeduretan egiten diren formulen inguruko balorazioetan gomendio tekniko batzuk aplikatzea proposatzen da formulazioari dagokionean. Kontratu txikiei dagokienean ere publizitatearen eta berdintasunaren printzipioak betetzen direla bermatu behar dela aipatzen da, eta horretarako garrantzia berezia duela kontratazio plan egokiak izatea. Diru laguntzei dagokienean ere aipamen bat egiten da eta esaten duenaren arabera bi ideia azpimarra ditzakegu. Batetik, diru laguntza plan estrategikoa errealitatera eguneratzearen beharra dagoela, urte honetan eginda lanketa hori, eta udalsarien ordenantza orokor bat egitearen gomendioa ere jasotzen du. Azkenik, mendeko erakundei dagokienean, bai Hondarribia Lantzen eta bai Arma Plaza Fundazioaren inguruan, egiten duen aipamena da auditoretza publikoek adierazitakoa betetzeko gomendioa egiten dela. Ez dakit galderarik edo zalantzarik badagoen. Hirugarren puntuaren berri ematea eman da, beraz. Laugarren puntura pasako gara. 2023ko eragozpen txostenen berri emateari dagokiona da. Eta puntu honetan aipagarria 32/2018 foru dekretuaren arabera kontu orokorraren onarpenaren harira organu kontu hartzaileak egindako eragozpenen edukia osoko bilkurari aurkeztuko dio tokiko entitateko lehendakariak, hau da nik neuk, egindako ebazpen guztien urteko txostenaren barruan. Txostena atzoko egunez bidali zaizue, eta bertan ikusi dezakezue kontu hartzaileak eginiko 15 eragozpen etengarri jasotzen direla 2023garren ekitaldean, ondoren alkateak altxatu dituenak.
guztiak kontratazioi prozedurei dagokienak dira, eta honetaz gain ere aipatzen da txosten horretan bi kasutan prozedurak abiatu zirela aurrez kontu hartzaileak fiskalizazioa, egin beharreko fiskalizazioa egin gabe. Argi dago, beraz, zenbait kasutan prozedura batzuk hobetzeko beharra dagoela Hondarribiko udalean, kontu hartzailearen txosten hauek gainera, iruditzen zait, hobekuntza bide bat markatzen digutela, kudeaketa ikuspegi batetik, eta nire aldetik esan beharra dut, asko saiatzen ari naizela zuzenketa horiek gerta daitezen, behin eta berriro transmititzen du sail desberdinetan kontratazio prozedurak modu egokian burutu behar direla, baina aitortu behar dut ere, gaurdaino, oraindik, ez dudala lortu eraginkortasun hori gauzatua izatea, eta gaur egun oraindik kontu hartzailetzako eragozpen txostenak jasotzen ditudala, gutxi gorabehera hilabetean behin. Honen aritik, norbaitek zerbait esan nahi baldin badu, edo galderarik, berri eman da beraz, eragozpen txostenen inguruko informazioa. 5. puntura pasako gara, eta 5. puntua Hondarribia Lantzen S.A.ko batzar nagusiari proposamena luzatzea da, sozietatea desegitea eta likidazio prozesuari hasiera ematea erabakitzeko. Luperi emango diot hitza gai honen inguruan. Bai, eskerrik asko eta arratsalde on guztioi. Kirola eta kirol jarduerak antolatzea eta sustatzea eta erabilera publikoko kirol ekipamenduak kudeatzea udal titulartasuneko eskumena da. Azken 30 urteetan udal titulartasuneko eskumen hau partzialki Hondarribia Lantzen sozietatearen bidez kudeatu da Hondarribian. Ikusirik, Hondarribia Lantzen S.A.k 1998 urtera arte hirigintzako eta higiezinen sustapeneko hainbat jarduera egin baditu ere, gaur egun hondartza kiroldegiko eta jostaldi pilotalekuko kirol instalazioen kudeaketan soilik diharduela eta udalak eskumen hau bere osotasunean kudeatzeko asmoa duela, ikusita ere Hondarribia Lantzen S.A.k organo sozialen jardueraz gain ez duela langile propiorik sozietatearen jarduerak egiteko eta egoera honek urteetan eskumenaren kudeaketan eragin dituen zailtasunak, eta azkenik, 2024ko maiatzaren 9ko ohiko batzar orokorrean 2023ko ekitaldiko urteko kontuak onartu zirela eta kontuek agerian uzten dutela Hondarribia Lantzenen ondare garbiaren zenbatekoa ez dela iristen sozietatearen kapital sozialaren zenbatekoaren erdira. Eta egoera hau kapital sozietateen legearen arabera arrazoi dela sozietatea desegiteko. Udalbatzari proposatzen diogu, Hondarribiko udala kirola eta erabilera publikoko kirol instalazioak sustatzeko berezko eskumenaren titularra denez, Hondarribia Lantzen S.A. merkataritza sozietateko akziodun bakarra denez, eta kapital sozietateen legean aurreikusitako desegite kausa legalen bat gertatu denez, Hondarribia Lantzenen organo sozialei eskatzea desegitea, eta likidazioa izapidetzeko beharrezkoak diren erabakiak arditzaten. 2. Erabaki honen bidez, gai honetan duen eskumenari uko egin ezin zaiola aitortuta eta Hondarribia Lantzen S.A.ren organo sozialek aurreko erabakia hartu ondoren, udalbatzak udalaren eskumena barne hartzen duten zerbitzuak eta ahalmenak gauzatzeko kudeaketa modu zehatzak onartu beharko du. Eta 3. Erabaki hau interesdunei jakinaraztea. Eskerrik asko. Ni esker zuri zerbait aipatzeko EAJaren izenean. Mi esker Igor. Udal gobernu taldeak erabaki hau hartu du, batez ere Hondarribia Lantzen likidatzea. Argera, ados edo ez ados egon, edo kontran, honei zuten moduan. Baina prozeduraz ez gaude erabat ados.
Batez ere, alternatibarikan ez zaigulako aurkeztu. Zer egin, lantzenekin da gauz bat, eta gero kiroldegiko kudeaketa, ez dakigu zer gertatuko den. Kiroldegiko kudeaketa udal aldetik ematen baldin bada, begi honez ikusten dugu. Zer lantzen beste gauz bateako erabili dezakegu. Baina Hondarribi lantzen jarraitzea edo alternatibaren bat ez baldin badago nahi hortan, momentuz mantentzia eskatzen dugu. Zergatik, horrekin egin dezakegulako Alde Zaharreko Ariak, Mendelukoak o beste kudaketa batzuk. Eta gero, udal kiroldegia, udal aldetikan kudeatzen baldin bada, begi honez ikusiko genuke, baino jakinda ze kudeaketa mota. Ez dakigu deusez. Egingo dire langile propioak edo ez propioak. Ze gertatuko den kudeaketa guztia horrekin. Oraindik ez digute deus kontatu. Ez udal gobernu aldetikan eta ez lantzenen kontseiluen. Beraz, momentuan ezin dugu alegin, kontra ningo dugu, ez dugulako ikusten zer egingo den zerbitzu guzti hauerekin. Sondo, beste ekarpenik, bai, PSeren izenean. Hondarribi lantzen inguruan, egia da, konfusioak izan dira, Polideportiboa gestionatu du. En cualquier caso, yo creo que sobre todo el tema de Hondarribi lantzen el Polideportivo, ha habido bastantes debates, sobre todo en una primera parte cuando se resolvía el tema después de la pandemia, la situación de precariedad en que se encontraba sobre la finalización del contrato, es decir, el 2022, me parece que fue el 20, y la situación actual. Nosotros podemos compartir que lo que es la gestión del polideportivo y del frontón, de alguna forma, se puede llevar desde el propio ayuntamiento. Yo creo que es un tema que lo hemos utilizado y lo hemos dicho varias veces. El argumento que se está utilizando en el sentido de que Hondarribi lantzen como tal, con el tema de capitales, es decir, que el capital es la mitad, es decir, hay una situación técnica que dicen, también decían que de alguna forma, según se indica en la nota 2, en la memoria abreviada adjunta, las partidas de los ejercicios 2023 y anteriores han provocado que el patrimonio neto de la entidad al 31 de diciembre de 2023 de 2.568.000 euros sea inferior a la mitad del capital social. En consecuencia, de acuerdo con la establecido en el artículo 636 de las sociedades de capital, la entidad está en causa de disolución, a no ser que el capital se aumente o se reduzca en la medida suficiente y siempre que sea procedente solicitar la declaración de concurso. Es decir, cuando hay una situación de estas, siempre hay alternativas, pero las alternativas detrás tienen que llevar la política. Y yo simplemente tengo que decir que en este asunto me da la sensación que el equipo de gobierno atiende a lo fácil. Bueno, desaparecemos, quitamos esto y nos quitamos un problema. Pero en la política a veces hay que apostar. Y cuando de alguna forma anteriormente aquí ha habido debates suficientes, y el primero fue, en este caso yo creo que fue en la época del 2016, en que de alguna forma la norma foral decía que había que disolver el tema de la sociedad, entonces de alguna forma hubo pues una serie de propuestas y una iniciativa en el sentido de que solicitando fundamentalmente que se mantenga la situación la situación de Hondarribi lantzen, porque de alguna forma iba a abordar cuestiones que eran respecto al tema del ARI, la parte vieja, etc. Es decir, y luego, con el tiempo, y en el cual todo el mundo estábamos de acuerdo, hubo una proposición, una moción presentada en el Parlamento, en el Ayuntamiento, sobre el tema este, en el cual al final se llegó a una cuestión y os voy a leer un poco la situación. En esa moción decía fundamentalmente que se forme lo antes posible una sociedad pública de vivienda en Hondarribi para que la construcción y gestión y regeneración de la vivienda en Hondarribi, que el Ayuntamiento se dote de los medios necesarios de personal, estructura, para poder llevarlo a cabo.
que se modifiquen los estatutos de Hondarribia Lantzen con el objetivo de que se contemple una mayor gestión de la vivienda, de alquiler, promoción activa del mercado, movilidad que existe en este momento y que el ayuntamiento se dote de los medios necesarios de personal y estructura para poder llevarlo a cabo. Es decir, que de alguna forma hubo una moción presentada por el Partido Socialista y aceptada por el resto de los partidos, incluyendo vosotros, en el cual se hacía una apuesta política para que Hondarribia Lantzen sea la generadora de la cuestión de la vivienda, que en este momento es elemento fundamental de Hondarribia. Porque ante un tema del plan general nos podemos encontrar con que la vivienda no solamente la podemos dejar al gobierno vasco, porque si lo dejas al gobierno vasco, los estándares de participación, de años de exigencias por parte del gobierno vasco en cuanto a los años de estancia, de empadronamiento, son diferentes a los que de alguna forma requiere la situación actual de Hondarribia. Incluso las rentas que de alguna forma se plantean como vivienda social o vivienda no tan social, incluso en el tema del alquiler, es fundamental porque los niveles son diferentes. Es decir, que hay una apuesta en ese sentido. Y luego hay otra cuestión. Vamos a entrar en el área de la parte vieja. Y el área de la parte vieja requiere que tiene que haber una empresa superpuesta para poder gestionar como se está gestionando en otros sitios. ¿Qué ocurre? Que con esta pérdida y de alguna forma con el vaciado que vamos a tener por parte de Hondarribia Lantzen, no, sino de la eliminación de esa cuestión, vamos a perder un instrumento importante y fundamental, sobre todo para abordar el aspecto de la vivienda y todas las consecuencias que tiene. Al final, no sé qué planteamientos puede haber, si se monta otro tipo de estructura, pero ya que la tenemos, por lo menos mantener esa estructura con el fin, de alguna forma, de apostar políticamente y concretamente en la defensa, que en este momento es porque Hondarribia se está convirtiendo de alguna forma en que los jóvenes se van a Irún, la gente mayor. Es decir, sabemos cuál es la situación, pero si políticamente no hay una apuesta en ese sentido, no vamos a poder resolver. Y esta es la primera parte de la apuesta. Esta es una apuesta estratégica que, como no la resolvamos, nos podemos encontrar con que entre los pisos turísticos, con la falta de demanda, con la poca construcción y con un plan general que de alguna forma hay que materializarlo, y si no tenemos un planteamiento de visualizar dónde está el problema, no lo vamos a resolver. Por lo tanto, nosotros vamos a votar negativamente este tema. Vamos a votar negativamente porque entendemos que es una oportunidad que se pierde y que luego no lo vamos a recuperar. Esa es la cuestión. Eskerrik asko EH Bilduren izenean. Bai, arratsaldeon, nik Hondarribia Lantzenetik, badakizute, ikasturte honetan hasi berrita eta geratu nintzen ideia batekin idazkariak propioki esan ziguna. Kontseilariak ez ginela jabetzen non sartuta ginen. Legalki ze arriskua suposatzen zigun Hondarribia Lantzeneko eta aurrekoan irratian ere esan nun, eta gaur ere lasai asko esango dut. Monstruo txikitxo horren bajabe izatearekin. Sozietate pribatu bat, diru publikoarekin, langilerik ez daukana. Orduan, zer egin behar dezu sozietate batekin ez badauka pertsonalikan. Ezin duzu ezer egin. Eta nik uste dut hemen oso argi adierazten ari garena da, apostu politikoa oso garbia dela. Eta apostu politikoa da udaletikan kudeatzea. Udaletikan kudeatzea kirola bere osotasunean. Eta udaletik kudeatzea dagokionean egingo dugu, eta horretan ari gara etxe bizitzarena, baina udaletik eta udalaren kontrolpean eta udalaren printzipio guztiekin eta bitartekoekin. Hondarribia Lantzen, orain, ezin dugu ezer egin, ezin dugu kiroldegiko tarifak ere moldatu ezin dugu, ez dago gure esku, dago sozietate pribatu baten esku, eta baina dirua guk jartzen dugu. Eta kudeaketa izan behar du gurea. Beraz, eta gainera, goaz gehiagora, ikusita ze egoera ekonomikoan dagon, legalki exigitzen zaigun egoera bada. Aktibatu, eta aktibatu, azkeneko hamarkadetan, zuloa besterik sortu ez duen entitate bat, edo desegin, dena gure esku hartu eta kudeatu udaletikan. Ordan, apostu politikoa oso garbia da. Eta argi gelditzen ari zaigu, edukitzen ari garen bilera guztietan, ze zailtasunekin topatzen ari garen pausu hauek emateko, ze ez dago ezer erregistratuta, ez dakigu ze jabetzak eduki ditun, daude
zorrak dago, desastre hutsa, azken finean, ez dagoenean pertsonikan zerbait kudeatzen, eta beste urtetan akumulatze joaten direnak. Beraz, apostu politikoa oso garbia da, eta apostu politikoa berriro esango dutena da. Kirola udaletik kudeatzea, udal teknikariek horren kudeaketa egitea, udal kontu hartzailetzatikan dagozkien kontratuen inguruko kontrolare egitea, eta etxe bizitzarekin baita ere. Beraz, gure bozka aldekoa izango da. Eskerrik asko. Beraz, bosgarren puntuari dagokianean, Hondarribia Lantzen eseako batzar nagusiari proposamena luzatzea sozietatea desegiteko eta likidazio prozesuari hasiera ematea erabakitzearen aldeko bozkak. Kontrakoak. Bai, berdinketa eman da, ezta? Bigarren bozketa bat egin beharra dago berdinketa kasuetan. Nola, barkatu? Prozeduraren inguruko zehaztapena, mesedez? 8 aldeko eta 8 kontrako. Orduan, bigarren txanda bat egin behar da, eta alkateak nahi izan eskero kalitatezko botoa erabili dezake desenpatea. Bai, kontutan eukita ezinezkoa izan duela gaur zinegotzi batek bertan izan, suertatu da bestetan normalean suertatzen ez den egoera bat, eta berdinketa bat eman da, orduan berdinketen aurrean bigarren bozketa bat egitea dakar oinarrizko araubideak, eta beraz ongi iruditzen bazaizue, bigarren bozketa bat egingo dugu puntu berdinaren inguruan. Beraz, aldeko bozkak, kontrakoak, eta kontutan eukita ezintasuna eta uste dut politikoki ez dela nire kalitatezko bozkak ez duela aldatzen udalbatza honen zentzuaren norabidea, kalitatezko botua erabiliko dut. Seigarren puntura pasako gara, eta seigarren puntua 2023ko kontu orokorra onartzeko proposamenari dagokiona da, kontuen batzorde berezitik datorrena. Eta, aipatu 2023ko, Hondarribiko udaleko 2023ko ekitaldien kontu onarpen proposamena aztertuko dugula, eta horretarako, pixkat aurretiazko ibilbidea aipatu nahi nuke. Martxoko osoko bilkuran hasi ginelako 2023ko aurrekontuaren likidazioaren berri emanez. Ondoren maiatzekoan egin genuen 2023ko likidazioan arau fiskalak betetzen diren ebaluatzeko txostenaren azalpena, eta maiatzak 16an kontu orokorraren txostena aurkeztu zen kontu berezien batzordean. Aurkezten diren kontu hauetan, udala eta mendeko erakundeak izan dituzten emaitzen ondorioak azaltzen dira. Hau da, Hondarribiko udala, Arma Plaza Fundazioa eta Hondarribia Lantzeneko kontuak jasotzen dire bere osotasunean. Aipamen batzuk egingo ditut, Hondarribiko udalari dagokionean aurkeztutako dokumentazioaren artean egoera balantzea dago, galdu irabazien horria ere badago, eta baita memoria bat ere, eta egoera balantzeari dagokionean aurreko urtearekiko aldaketa 132 milioi eurotik 133 milioi eurora pasa dela bai aktiboen eta pasiboen batura. Bestaldetik, galdu irabazien kontuari dagokionean ekitaldiko emaitza 1.055.316 eurokoa izan dela aipatzen da. Eta memoriak jasotzen dituen dokumentuen artean finantzaketa taula, zorraren egoera, aurrekontuaren likidazioa eta informazioa eranskinak ditugu.
Eta aipatu nahiko nuke bankuen saldoak bat egiten dutela kontabilitateko saldoarekin, eta ordan ez dela arkeorako bete beharrik egin behar izan. Arma Plaza Fundazioari dagokionean, fundazioak berak kontuak onartu zituen maiatzaren 22an, eta egindako auditoretzak adierazten du aurkeztutako datuek behar bezala adierazten dutela ondarearen eta finantza egoeraren irudi zehatza. Eta Hondarribia Lantzenek aldiz, maiatzaren 9an onartu zituen batzar orokorrean 23ko kontuak, eta auditoretzak ere adierazten du kontu horiek, aurkeztu diren kontu horiek behar bezala adierazten dutela ondarearen eta finantza egoeraren irudi zehatza. Guztiago adierazita, jakinarazten dut ere proposatzen den onarpena funtsesko ekintza bat dela, kanpo kontrol organoek hemen azaldutako guztia fiskalizatu ahal izateko, eta onarpen honek edo onarpen ekintza honek ez duela kontutan hartzen jasotako jardunarekiko adostasunik dagoenik, eta horregatik ez du ere inolako erantzukizunik sorrarazten onarpenera eramateak. Ez dakit talderen batek zehaztapen gehiago behar duen edo informazio gehiago behar den. Beraz, onarpenerako proposamena egingo dugu. 2023ko kontu orokorra onartzearen aldekoak, kontrakoak, abstentzioak, jasota beraz. 7. puntura pasako gara, nortasuna sendotzeko batzordetik UEMA udalerri euskaldunen mankomunitaterako EH Bilduko ordezkaritzan aldaketa egiteko onarpen proposamena ekarri da. Hortziri emango diotitza. Arratsalde on guztioi. Dakizuen bezala gaur aste bete, 7 egun batzordea eduki genuen, nortasuna sendotzeko batzordea izan genuen. Eta bertan jorratu zen gaia izan zen, hain zuzen ere, UEMarako EH Bilduko ordezkaritzaren aldaketaren proposamena. Hor proposatzen dena da, Koldo Rodríguez Akarregi zen ordezkaria, UEMako ordezkaria, eta proposamena egin zen Garoa Lekuona izeta izatea, hala jaso genuen. Bertan diktaminatuta dago, bertan abotsan hitzen EAJ eta Bilduren aldeko bozkekin aldaketa eman genuen. Orduan hori dakartzen deguna, batzordeko diktamena, eta hau esan da, horretarazi nahiko nuke, besterik gabe, bere hortan geratzen dela, abotsan hitzetikan ordezkariak ni neu, Hortzita Lupe dela, ordezkoak Josu eta Estitxu, EAJ-tikan Gonzalo eta Ainhoa, EAJ-aren ordezkoak Kalixa eta Ander, eta EH Bilduren ordezkaria Garoa eta ordezkoa Koldo. Hau da ekartzen dena, motzian, eta besterik gabe. Eta izango dugu abenduan egongo da, ez hurrengo batzarra urte bukaeran. Eskerrik asko, norbaitek zerbait esateko. Bozketara pasako gara beraz, UEMan EH Bilduko ordezkaritzan aldaketaren aldekoak, aurkakoak, abstentzioak. Jasota geratu bada, 8. puntura pasako gara, udalkudeaketa batzordetik, Hondarribiko indarkeria matxista kasuen aurrean erantzun publiko instituzionala emateko udal protokoloa onartzeko proposamena, testu inguru bat egingo dut. Istanbulgo protokolo bezala ezaguna den Europar Kontseiluko emakumeen indarkeriaren aurkako eta etxeko indarkeriaren aurkako eta prebentziorako borrokari buruzko 2011ko hitzarmena bere egin zuen Espainiako Estatuak 2014 urtean, eta Euskal Autonomia Erkidegoan 2023an onartu zen emakumeen eta gizonen berdintasunerako eta emakumeen aurkako indarkeria matxistari gabeko testu bateragina. Kontutan izan behar da ere, genero indarkeriaren aurkako babes osoko neurrien lege organikoa,
eta emakume eta gizonen arteko berdintasuneko 2015 foru araua hori kontutan izan da ere eginda lanketa hau. Legetizte inguru honen aurrean ondorioztatu da Hondarribiko udalak ez duela indarkeria matxisten aurrean erantzun publiko instituzionala emateko arautegi hauekin bat datorren protokolo estandarizaturik, eta behar izan horren aurrean berdintasun teknikariari eskatu zitzaion lehenengo lanetako bat udararako honelako tresna bat lantzeko betebeharra izan da. Hau honela eta ikusirik udaran zehar ez dugula udalbatzarik aurre ikusita, hemen ekarri dugu batzorderako aldeko irizmenarekin indarkeria matxista kasuen aurrean Hondarribian jorratuko den protokolo proposamena. Bertan aipatzen dira protokolaren helburuak, non zehazten den indarkeria matxista egoerak bizi dugun gizartearen isla direla, eta indarkeria mota hau jasaten duten biktimei laguntza erakutsi eta eman nahi diegula. Beraz, erantzuna integrala, objektiboa eta garbia egituratzen da, Hondarribia emakumeen kontrako indarkeriari gabeko gunea izatea nahi dugu eta hori gure identitatean ere txertatzea. Biktimak errudun egingo ez dituen eta erantzukizuna erasotzaileei egotziko dien indarkeria sexistaren tratamendua bultzatu nahi da. Hondarribiko udalean eta gainerako erakunde publikoen arteko, hau da, udal barruko lanketan eta gainerako erakunde publikoen artean landu beharreko koordinazioari dagokionez ere efizientzian irabaztea bilatzen du protokolo honek. Gizarte eragileen eta herritarren adierazpen bideak ere sendotzen laguntzeko tresna bat daukagu, eta gure nahia ere bada sentsibilizazioan laguntzea eta indarkeria sexisten inguruan zero tolerantzia kultura sendotzea. Oinarri hauekin, indarkeria kasuen aurrean errespetuzko erantzunak objektibizatu dira egoera ezberdinen aurrean aurki gaitezkeela kontutan hartuz. Erantzuna errespetuzkoa bai, baina beti ere inpunitatea gelditze aldera eta berbiktimizazioa saihesteko helburua izanik. Indarkeria kasu bat ezagutzen denean, udalerrian izan, hondarbitar batek bizitzen badu edo oihartzun soziala handiko kasuetan, protokoloa aktibatu egingo da. Lehenik eta behin teknikoki baloratuko da, eta tekniko hauek egiten duten proposamena alkateari jakinaraziko zaio. Ondorenik, balorazio teknikoaren informazioa jakinaraziko diet udal talde ezberdinei, ordezkariei kasu hontan, eta teknikariek niri jakinarazteaz aparte, kontaktua egingo dute ere eragile sozialekin eta gainerako erakundeekin. Hala nola Foru Aldundia edo Eusko Jaurlaritza kasuan kasu. Lehen aipatu bezala eszenatoki ezberdinak aurreikusi dira eta erantzuna objektibatu egin da, kasu ezberdin bakoitzaren araberakoa. Honetaz gain, zer, non eta nola komunikatuko den ere zehazten da, eta azkenik, kasuan kasu erabiliko diren eredu eta euskarriak ere definitzen saiatu gara. Egin den lan handi honen azalpenarekin bukatzeko adierazi nahi dut, zoritxarrez protokola aplikatu beharrean aurkitzen baldin bagera, behin egoera gainditutakoan ere zein modutan autoebaluazioa egin behar den ere jasotzen duela protokolo honek. Eta hau azalduta, ez dakit galderarik, erantzunik, protokoloa jaso duzute duela denbora bat, EAJaren izenean, Kalixa? Arratsaldeon guztioi. Beharrezkoa ikusten dugu, eta begi honez, Hondarribian indarkeria matxista kasuen aurrean protokolo bat izatea. Sankonki landu dugu protokoloa, eta ikusten dugu eudelekin eta beste udaletxe batzuekin bat egiten duela, eta egokia iruditzen zaigu ere bai. Batzordean abstenitu ginen, esanez, denbora gehiagorekin eskertuko genuela informazioa jasoko bagenu. Binoen kasu honetan, osoko bilkura honetan, EAJ taldearen bozka aldekoa izango da. Eskerrik asko.
Mi esker, beste hitzartzerik, claro, EH Bilduren izenean. Bai, arratsaldeon. Nik mai gainean jarri nahi nuena zen, 2024ean gaudela, eta Hondarbilak lehenengo aldiz daukala gai honetako protokolo bat, azken finean orain artean ez delako berdintasun teknikaririk izan. Azken finean alardearen zama oneraino iritsi da, eta uste dut, badela garaia, gure udala ere 21. mendekoa izateko eta larria den egoera honen aurrean teknikari bat ere izateko, honetan jakitu dena eta bereziki lasaitasuna emango digula, ez dugula gaizki egingo, ez dugula biktimazio bat egingo, eta lasaigarria dela gure udalak ere olako protokoloa izatea, eta egindako esfortzua, ze azkenean teknikaria apirilan hasi zen lanian, udara aurretik martxan edukitzeko. Beraz, hori nahi nuen azpimarratu, eta gaurkoa notizia ona daukagula bai. Ongi baderitzozue beraz, 8. puntuari dagokion Hondarribian indarkeria matxista kasuen aurrean erantzun publiko instituzionala emateko udal protokoloa onartzeko proposamenaren aldeko bozkak. Aho batez onartua. Eta 9. puntua lehenengo udalbatzaren hasieran eztabaidatu dugunez, ongi baderitzozue 10. puntura pasako gera, eta 10. puntua Ahotsanitz eta EH Bilduk elkarra adostutako erdibideko mozio bat da, non talde turistikoak mugitzeko proposamena jorratzen den, eta honen inguruan Aitzoli emango diotitza. Bai. Aipatu den bezala, naiz eta hasieran Ahotsanitzen proposamena izan astelehenan erregistratu genuna, EH Bilduren ekarpena jaso genuen, begi honez ikusi, eta atzo erdibideko proposamen bat erregistratu eta gainontzeko taldei bidali genien, ez? Aipatu bakarrikan proposamena irakurtzea sartu baino lehen, pentsatzen dugu berandu goazela kasu honetan, ze arazoa herrian enkistatua daukagu, eta behintzat ea pauso olek, edo behintzat asmo adierazpen honek balio dezan behintzat etorkizun hurbil batean edo behintzat udalari tresna edo behintzat eduki dezan baliabide propioak behintzat herritarren bizikidetza eta duzuna bermatzea, ez? Orduan honelaxe dio proposamenak. Guretzat amestu eta sinisten dugun hiri ereduari dagokionez, oinarrizkoa da Hondarribiarren egunerokotasuna normaltasunez joatea eta bizikalitate duina eta atsegina izatea. Ezinbestekoa da bizikidetza eta mugikortasuna bermatzea, horiek guztiek eragin zuzena baitute Hondarribiko herritarren ongizatean. Tamalez, azken urteetan, garaiko agintariek bilatutako hiri eredua gainezka egiten ari da, hirugarren sektorera bideratu baitute turismora zehazki. Hainbat publizitate kanpainaren biktima ere izan da Hondarribia, hala nola National Geographicek eta Nutelak haien publizitate kanpainetan erabili dutenez. Horietan, herria eskaparate politik gisa irudikatu dute, kanpoko saltzeko produktu gisa, eta horrek herritarren bizikidetza ezbaian jarri du. Azken asteetan, bereziki Alde Zaharrean eta Portuan, 40 pertsonatik gorako turista taldeak ikusi ditugu, nora ezean egongo balira bezala. Herritarrok masa turistiko horren guztiaren ondorioak pairatzen ditugu. Ezin dugu kaleetatik turistak saiestu beharrik gabe pasa, ezin dugu gure portaletara sartu, eta masifikazioak eragindako ilarak kaleen arteko pasabidea oztopatzen dute. Adibide konkretu gisa, kanpotar horietako batzuk udaletxe barnera ere sartu izan dira. Baita, gaur hemen gauden udalbatzako areto nagusira ere, beren etxeetan egongo balira bezala, inongo begirunerik gabe. Gaur-gaurkoz, Donostia da turismoari muga ezarri dion lehen eta hiri bakarra. Lehenik, jarduera turistikoetan kutsadura akustikoa arautu zuten, megafono eta bozgorailuen erabilera, eta orain, bisitari taldeak 25 pertsonara mugatzeko aurrera pausua eman dute. Ta ez hori bakarrik, talde horiek udalaren aurrean erantzukizun adierazpen bat ere egin behar dute. Erregistro hori, gero, turismoaren eragila neurtu ahal izateko baliatuko dute.
Badakigu arautze honek eragina izan eta izango duela Hondarribiak jasaten duen turisten masifikazioan. Izan ere, orain arte probintziako hiribildua bisitatzeko aukera izan duten turista talde handi horiek jomuga aldatzera behartuta ikusi dute haien burua. Eta horietako askok, tamalez, gure herrian jarri dute begirada. Jabetuak gaude, gaurkoan dakarkigun neurri mugatzailea indarrean jartzeko tresna juridikoak ezarri behar ditugula instituzioaren barnean. Hots, espazio publikoaren ordenantza sortzea. Horrexegatik, agenda politikora ekarri nahi izan dugu, eta etorkizunean, azterketa tekniko ezberdinetan oinarrituta, ahalik eta ordenantzarik eraginkorrena osatu nahi dugu, neurri multzo ezberdinek Hondarribiarren bizi kalitate duina bermatuko dutena. Horregatik guztiagatik, udalbatzari honako hau eskatzen diogu. Espazio publikoaren ordenantza sor dezan, eta bertan, talde turistikoei 25 pertsonako muga ezar diezaien. Eskerrik asko. Eskerrik asko hitzartzerik, bai AJaren izenean. Kaixo, arratsaldean. Bueno, azkeneko asteetan, edo hilabetean turismoaren inguruan gobernu taldeari hainbat deklarazio entzun dizkiogu. Egia esan ezin gara erabat ados, egon Hondarribia isladatzen ari den irudi honekin, mezu alarmistak, katastrofistak entzuten ditugu bakarrik, eta horrelako deklarazioak gure ustez jarrera desegokiak sustatu dezakete eta ezin ditugu horrelakorik babestu. Pandemiaren ostean turismoak gora egin du leku guztietan, Hondarribian ere sentsazioa hori da, ezin da ukatu. Baina gure ustez turismoa ezin da mozio kolpez kudeatu. Hondarribiak gehiago merezi du eta hondarribitarrek ere. Turismoa kudeatu behar da, eta horretarako plan estrategiko bat beharrezkoa da. Eragileekin partekatua, herritarrekin batera landuta, eta udaletxe honetako alderdi politiko garen ordezkariekin ere partekatuta, herritarren ordezkariak garen heinean gu ere bai. Gaur egun, ez dakigu zein den gobernu honek Hondarribiarentzat duen turismo eredua. Badakigu zer etzaion gustatzen, baina turismoa kudeatzeko tresna edo plangintzarik ez dugu ezagutzen. Bestetik, ez dugu ezagutzen ez da ere gobernu honek jarduera ekonomikoaren dibertsifikazioa bultzatzeko esfortzu berezirik egiten ari den. Badakigu turismo edo zerbitzuen sektorea ez zaiola gustatzen, baina adibidez, Zubietako kampus teknologikoa bultzatzea erabaki duen ala ez, hori oraindik ez dakigu. Hori bai izango dela iraultza positiboa Hondarribiarentzat. Argi dago turismoak eragina duela herri guztietan, eta batzuk egunerokotasunean deserosoak direla bizilagunentzat. Baina ez ditugu alde batera utzi nahi ere turismoaren jarduerak Hondarribian pertsona eta familia askoren lanbidea dela. Argi dago, ostalaritza, merkataritza eta bestelako zerbitzuek lan gehiago egiten dutela bisitari eta turistekin. Eta hau ez da berria. Aurreko mendeko 60. hamarkadan hasi zen fenomenoa da turismoa, eta gaur egun handitzen ari da mundu mailan. Gaur ekarri den mozioan azaltzen den gaia ez da berria, esan dugun bezala. Aurriko agintaldian egin genuen lanketan arazo hau detektatu zen, talde edo eskursionisten arazo hau, eta egokia iruditzen zaigu taldeen kopuruak murriztea eta legez finkatzea. Baina mozioa idazteko erabili diren terminoak eta eskaera bera ez ditugu babesten. Eta ordenantza berri bat garatzea hau arautzeko zaigu egokia iruditzen. Gehien bat, udal honek hiri bizikidetzari, ondasun publikoak errespetatzeari eta eremu publikoaren garbiketa, okupazioa eta erabilera arautzeko ordenantza bat baduenean. Hain gaia, hain urgentea baldin bada, orain ordenantza berri bat sortzea, espazio publikoa arautzeko badagoenean ja ordenantza bat, eta hori besterik moldatu behar ez denean, ez dugu ulertzen eta ez dugu begionez ikusten. Honengatik guztiagatik, gure bozka abstentzioa izango da. Eskerrik asko, beste hitzartzerik, PSeren izenean. Bueno, nire interventzio izango da, oin dela 2 hilabete egin gendun antzekoa. Eta orduan zan, osakidetzaren inguruan gestioa egin behartzala eta plenoak errizala gestio bat egiteko sagardoikin. Edo eskatuaz behartzala Hondarribian servicio gehiago eta bar. A ver, simplemente decir que a mí las gestiones de marketing no me gustan. Así de claro. A ver, sois equipo de gobierno de coalición,
y nos traéis aquí una cuestión en la cual lo podéis resolver solo vosotros. Y es hacer la ordenanza o aumentar la ordenanza o lo que fuera, pero no os traigáis aquí un debate que de alguna forma no tiene sentido. A ver, es que yo creo que esta es la cuestión de fundamento. Es decir, se nos trae un debate de ideas. Vosotros sacasteis unas 100 y pico propuestas en las cuales estaba el tema de habilitar o de ordenar los espacios públicos. Me parece bien, pero bueno, si hay que hacer una ordenanza, pues hacer la ordenanza, si hay que aumentarla, lo hacéis y las comisiones se trata, pero traer a pleno a buscar no sé qué beneplácito, hacer una especie de, pues un criterio político, una hoja de ruta, es que no le veo sentido. No le veo sentido en el sentido de que no es serio. El equipo de gobierno, si de alguna forma cree que hay que hacerlo, pues vale, pero lo hacéis, se trae a la comisión, pero no a un pleno a que de alguna forma hagamos no sé qué parafernalia. Lo siento, pero nos vamos a abstener. Oso ondo, EH Bilduren izenean. Bai, arratsaldeon, lehenik eta behin, eskerrak lehen proposamena moldatzeko prestutasunarengatikan, izan ere, gaia lantzerakoan argi daukagulako, hemen gauden guztio, baina dokumentua ez, jasota zegoen bezala, neurri multzo ezberdinak behar direla daukagun egoera horreri aurre egiteko, gu planteatzen ginen 25, edo agian da 20, edo agian da 15, teknikoki landu beharreko kontu bat dela, zeren, beharra edo egoera zabala da, eta baita ere esaten genuen, azken finean autobus bat etortzen delako, eta ordan zer, autobusa erdibitu batzuk hemendik, besteak handik, baina baita iruditzen zitzaigun, eta martxan dagoen bezala, parkalekuen azterketa egin behar degula, herrian akaso, zenbat autobus hartu daitezken, jakiten, zertara datozen ere bisita mota honetan, mugatu barko nukela, Hondarribi zenbat autobus maila honetakoa edo mota honetakoa jasan ditzaken, zenbat eskurtsio jasana alditugun, Donostin bezala, erregistratzearen ondo legoke, ez dakit, planteatu daiteken tasaren bat, ez tasaren bat, egia da, eskatzen duela neurri multzo zabala bat turismoaren kudeaketak. Horregatik, eskertzen dugu parrafo horretan ere aldaketan gauzatu izana, sakonagoa delako 25 bai edo 25 ez baino. Eta horregatik, gure aldeko bozka emango dugu bai. Eskerrik asko, beraz, 10. puntuari dagokion Ahotsanit eta EH Bilduk erdibideko talde turistikoak mugatzeko proposamenaren aldeko bozkak, aurkakoak, abstentzioak, gehiengo onartua, eta gobernu organoen kontrolen aurretik, onartuko diazute etendura txiki bat egitea, izan ere, udalbatzako ohiko prozeduran, izan ere, jakinarazi zait kontu hartzaile Andreak bere lana usteko eskaera egin duela, edo beste lan baten izendapena jaso duela, eta alde horretatik eta bertan bere gaieko kontuak direla eta gehiago luzatu behar ez izateko, nire aldetik bai adierazi nahiko nioke alkate bezala esker ona urte hauetan Hondarribiko udalean egindako ekarpenagatik, behin baino gehiagotan gaur ere aipatu dudan bezala zure lanaren ondorioz egindako ekarpenek uste dut udalaren kudeaketa hobetzeko tresna oso eraginkorrak izan direla eta sorteko izango direla zure destino berrian topatzen dituzun lankide eta erakundea. Guretzat galera eta burua uste bat izango denaren gain, desio dizut, opa dizut, ibilbide profesional aberatsa izatea, baina horren gainetik ibilbide pertsonal oparoa izatea, eta niretzat behintzat elkarrekin lanean ezagututa pertsonak ere ezagutzen garenez,
plazer bat izan dela zurekin elkarlanean aritzea, eta esan dudan bezala bizitza pertsonal oparo bat izatea desio dudala, eta hemen izango duzula leku bat non hemen ibili garen pertsonek behintzat begiko eta estimua izango dugun zugatik. Mila esker guztiagatik, Laura. Bueno. Nada, simplemente daros las gracias a todos vosotros. Ha sido también un placer para mí trabajar con cada uno de vosotros, tanto en el plano político como en el plano técnico. Y nada, que espero que la persona que venga por aquí pues siga también intentando implementar la mejora en la gestión y os dejo en buenas manos. Eskerrik asko, zebaiz? Bueno, Aurrera. ya dugu la microa, mi esker Igor. Laura, pues nada, muchas gracias por estos años. Por lo menos ha sido siempre abierta, cada vez que te hemos preguntado ha sido abierta, nos has explicado, sobre todo muy técnico, todos los asuntos, lo cual nos ayuda mucho a entender la administración. Y por nuestra parte, ya ha dicho Igor suficiente, aquí somos personas y nos llevamos, yo creo que me llevo una amistad contigo y para lo que quieras si vienes a Hondarribia algún día, pues aquí estaremos nosotros, tanto como grupo o como las personas que somos. Mi esker, y gracias por todo lo que nos has dado. Sí, quería agradecerle a Laura primero su rigor profesional y por otro lado el buen trato y la simpatía a nivel personal. Ezin dut atzean gelditu. Bueno, zu badakizu eta eskerrik asko denengatik eta ikasitakoarengatik epe motz honetan nire aldetik. Eskerrik asko. Udalbatzarekin aurrera jarraituko dugu gobernu organoen kontrolei dagokionean, eta bertan 11. puntuari dagokio 2024ko 1528 zenbakitik 1856 zenbakira bitarteko alkateen dekretuen berri ematea, ez dakit galderarik edo badagoen. Bai. Bai, Igor, mila esker. Hiru dekreto, galdetuko dut, bale? Bat izango zen, 1675 dekretu hau, Hondarribia udalerrian etxez-etxeko laguntza zerbitzuaren ematea xede duen kontratua prozesua irekia eta ohiko idazpena esleitzeko lizitazio buruzkoa da. Ez dugu lertzen, nola lizitazio hau zuen eskutikan aurrea juten den, argi esaten dulako la ley de contratos del sector público ze urratsak eman behar diren, nola egin behar diren gauzak eta zer eskatzen duen. Abotzan hitzek eta zure hitza jarriko ditut mikroan. Abotzan hitzek behin eta berriz esaten dugu azpikontratazioaren ereduekin ez da gaudela ados. Baldin eta zerbitzu hori estrukturala edo beharrezkoa dugun eta gurea bezala kontsideratzen badugu. Luzatzea azpikontratazioaren bitartez lehenik izan ziren arazo berberak ziurrenik piztiko dire. Eta beraz, langile propioekin eman behar dugu zerbitzu hau. Hau die zuen urtetan egindako hitzak. Guain esan genezake, bada bitarte honetan akordiokea lortzen duten langileak, enpresarekin eta gero konbeni hori, hitzarmena berri hori, esleipenian sartzeko. Esleipen bat egiteko argi dago, lehen aipatu dizuten 2017ko ley de contratos del sector público ze urratsak eman behar diren. Beraz, ez dakigu non dagoen zuen koherentzia. Bestia. Arantzukin eso, bale. Mila esker. Uste dut banaka erantzun behar direla, ez? Egia esan, behin eta berriro aipatzen dudan bezala, kasu honetan ere 300 dekretu diren honetan, horrela bote prontoan botatzea dekretuen galderak, dekretuen inguruko galderak, noski zailtzen dute, baina topatzen dudan aipamena egin den 1600, ez banago, oker 1675 dekretua, balio gabetutako dekretu bat da, eta ez dauka zer ikusirik aipatzen den gaiarekin.
Kasu hontan 1675 dekretuak hitz egiten du zerga batei buruz eta ez etxez-etxeko laguntza zerbitzuari buruz. Baina, bueno, etxez-etxeko, ulertzen dut etxez-etxeko laguntza zerbitzuari buruz galdetu nahi denean, eta kasu honetan ez dela dekretu honi buruz galdetzen. Zenbaki honi duena, baino bai aipatuko dut, nire hitzak aipatzea dituzun bezala, nik zureak ere aipatuko ditu dela, eta zuk aipatu izan duzu behin baina gehiagotan atzera ez behiratzeko, ez? Eta nola egiten da zerbitzu bat strukturala denean publikoki kudeatzeko lanketa nik nahi nuke, baina guztiok badakigu espediente horrek izapidetzeak hilabeteetako tramitazioa eragiten duela, eta are gehiago etxez-etxeko langileen kasuan bezala jardunaldi ezberdin ugaritako kasuak daudenean, kontratazio publiko edo zuzenean egitea horrelako esleipen bat oso konplexua da, eta urteetan zerbitzu hau beti emakida bidez eskaini denean, egun batetik bestera mundu guztiak ulertuko du ez dela transformazio bat egiten, baizik eta ibilbide baten bitartez jorratzen da. Uste dut udaltalde edo gobernu talde honetatik teknikariei pasatzen diegula noizean behin ardura poliki-poliki esleituta dauden zerbitzuak publiko egiterako bidean jartzeko egin beharreko espedienteak izapidetzea, eta horretan gaudela badakit, baina zer gertatzen da etxez-etxeko laguntza zerbitzuarekin? Ez banago irailean iraungitzen dela kontratua, eta guztiok dakigun bezala kontratua iraungi aurretik esleipen berri bat egin beharra dago, eta esleipena egin beharra dago 3 hilabetetan ezinezkoa delako horrelako langile volumena jasotzen duen talde bat zuzenean udaletik kontratatzekoa. Zuek oso ongi badakizue proposatzen ari zareten horren aurrean langileekiko arazo larri bat sortuko lukeela. Izan ere, langile publikoak izendatzerako garaian meritu, gaitasun eta berdintasun printzipioak bete behar dira, eta horri nola ematen diogun buelta hainbeste langile daudenean eta hain kontratazio egoera desberdinetan daudenean, suposatzen du egin beharko genukela hautaketa prozesu bat printzipio horiek bete ahal izateko. Eta hori badakizute baita ere, epe laburrean ezinezkoa dela egitea, eta horregatik eta urtebeteko epea duen lizitazio bat da dekretu bitartez onartu dena, izan ere etxez-etxeko langileen kasuan beste arazo batekin aurkitu gara, eta aurkitu garen arazoa da hitzarmena iraungita zutela, eta esleipena martxan jarri aurretik justu hasi direla hitzarmen berri bat egiteko negoziaketetan, eta momentu honetan ez daukatela adostasunik. Guk prozedura luzatu dugu ahaltzen gehien, epemugaz kanpo ez gelditzeko izapide horretan azkenian baldintzak aldatu ditugu epemugan maksimoraino eramatearren, kontratuaren iraunaldia aurrikusi dugu urtebetekoa soilik, izan ere hitzartzen baldin badute lan baldintza berri horiek jaso beharko lirateke
hitzarmen berri edo esleipen berri batean, eta ezin da kontratu aldatu, horregatik urtebeteko kontratua soilik aurreikusi dugu. Eta bide horretan, negoziaketetan, enpresa eta langileak negoziaketetan dauden bide horretan, greba egoera batetara iritsi dira, ez direlako ados jartzen. Eta momentu honetan greban dauden langileak dira, baina esleipen prozesua bere horretan martxan jarri beharra dago, bestela kontratua bukatu eta kontraturik gabe geratuko ginatekelako, eta oraindikan eta egoera zailago edo makurrago batean aurki gintezkelako. Beraz, ez dakit zenbakiko dekretua den eta aurrez jakinaraziko bazenigute gaiaren inguruan, denok segurazki edukiko genuke dekretuaren inguruan informazioa emateko aukera, baina hori da etxez-etxeko langileen inguruan esan dezakedana momentu hontan. Mi esker Igor. Oraingoa 1753. Bertan, mugikortasun ordenantzei buruzko aldaketa bat, hondartza eremuko otaren zuzenketa txiki bat. Este tema no es nuevo y no voy a entrar si había que hacer el cambio o no, sino en las formas. Creemos que el cambio de una ordenanza debe ser informada en comisión, pues enterarnos por decreto creemos que no es lo correcto, pues ya lo hiciste antes con el 425, en el tema del Mendelu, hor bai abisatu zenu. Y por lo menos se nos informó. Y tirando del hilo, dos preguntas. Como dijiste a la reunión abierta de los vecinos que tuviste en Mendelu, a la pregunta, yo como propietaria de un negocio de Mendelu tendré tarjeta de aparcamiento, pero mi trabajador, a lo que contestaste. No te preocupes, todo aquel que haga vida en Mendelu tendrá tarjeta de aparcamiento. Y esa es la pregunta. Por lo tanto, todos aquellos que hacen vida en el parking de la playa tendrán la misma consideración, tanto los trabajadores de la playa como el de los bares del puerto deportivo. Mi esker. Berriro ere, barkatuko diazu Gonzalo, baino 1783 dekretua ez da hitz egiten ari ziren hori behintzat ni daukadan zerrendaren arabera. Vale. 1753. Bai. Bertan ordenantza aldaketa bat, hondartzagako eremuan. Otaren buruz. Momentu bat. Bai. Ekainak 13an sinatuta, 1753. Bestea zakat eskutan, bestela behiratuko nizun. Ados, ordenantzaren aldaketa hau egin zen, benetan lotxa ematen dit hemen hitz egitea, baina eske gure araubidean, Gonzalo, ez zegoen sartua hondartzan aparkalekurik zegoenik, eta hamarkada luzeetan egondu da aparkaleku bat gure herrian inolako araubideretan oinarririk ez zuena, eta inolako araubiderik ez zuen horretan kobraketa batzuk egiten genitun ordenantza fiskalen araberakoak, baina eske ordenantza fiskalek ere ez zuten 24 orduko aparkalekuen kobraketagatik aurrikusten ezer. Eta jabetu ginen ekainaren 13an, non eta ja hondartzako parkina zabalik, ekainaren 13an ez, jabetu ginen 2 egun lehenago,
eta sentitzen dut hemen horrela galdetzea eta horrela hitz egin behar izatea, baina altxatu genituen barrerak bi egunetan eta modu urgentean egin behar izan genuen ordenantza aldaketa hau etzegolako inolako arau oinarririk non parkin bat egon zitekeen Hondarribian eta kobratu genezakeen parkin horregatik. Eta egiten duzu aipamen bat dekretu batetna formagatik eta formak dire zuzentzeko gabezia nabarmen bat eduki duguna hamarkada luzeetan udaletxe honetan zuzenketa bat egiten da eta benetan galdera ere iruditzen zait neurri batean egoera nahasteko egiten dela, zeren lotzen duzu gauza bat, zuzenketa bat, hau da, arau oinarri bat ezartzen diogula errealitate bati daukagun herrian eta urte luzeetan egon dena arautu gabekoa zuzenketa bat egiteko eta modu urgentean eginda jarri dire hainbat teknikari lanean beste beraien eguneroko lanak alde batera utzita zuzenketa bat egiteko lehenbailen daukagun errealitate horrek arau oinarria izan dezan eta hasten duzu beste auzo baten egoera ezberdin batekin, guztiz ezberdina den egoera batekin. Jo, benetan, dekretu honen fedea eta funtsa izan da arau oinarririk gabeko zerbait regulatzea jardun hori eman ahal izateko lege oinarri baten barruan, besterik ez. Markatu Igor, nire ustez galdera esan dizut argi. No voy a entrar si había que hacer el cambio o no, sino en las formas. Nahi bauzu erantzuten dizut. Barkatu ez. Vale. Gero esan dizut galdera bat ea eremuko langileak izango duten aparkatzeko txartela mendelun moduan. Hondartzako eremuan hondarbitar guztiek daukate txartel bat ateratzeko eskubidea. Eta hori horrela jasota dago gure ordenantzetan. Hondarbitar guztiek edukiko dute daukate eta zeukaten txartel hori ateratzeko eskubidea. Eta beste hondarbitar guztiek bezala hondartza eremuan erabilerak egiten dituzten herritarrek eskubidea edukiko dute txartel bat edukitzekoa pertsona guztiek duten baldintza berberean. Orduan, beste eremutan eman den eskuzabal hori txartelekin hemen ez da emango. Hondarribiko hondartzan erabilera egiten duen hondarribitar orok eskubidea edukiko du eta dauka eta bazeuka lehendik ere txartel bat edukitzeko. Eta hondarbitar guztiek daukaten eskubide berbera edukiko dute hondartzan inguruan ibiltzen diren hondarribitar guztiek. Harira, hemen daude ale batzuk, baino ez da beharrezkoa behiratzea zeintzu diren. 1782, 1782, 1787, 1812 eta pare bat gehiago, baino pasatzen digu modutan baitare. Estabilizazio plan bat martxan dago, azterketak indie maiatzan, bost administrari plaza buruz ere aipatzen da, baina gu hau dena dekretoz bidez enteratu gera. Horregatikan lehen esan deten moduan, eskatzen genu, holako gai importanteak daudenean, ne ustez, bertako langileen gutxienez informazioa jakiteko komisio informaziotikan pasatzea dela. Moduan. Bai, uste dut hemen argi eta garbi esan behar dela, egonkortze prozesuei dagokionean baldin badago zinegotzi bakar bat esaten duena, ez duena ezagutzen egonkortze prozesu batzuk martxan daudela, kontratazio prozedura batzuk ematen adri direlarik, eta batzuk, legealdi honetan sartutako batzuk oinarriak ez dituzte ezagutzen, eta hau da,
egonkortze prozesu horren oinarriak ez dituzte ezagutuko, baina ulertzen dut berriak diren zinegotzi guztiek ere hitz egin delako udalbatza honetan behintzat egonkortze prozesuak martxan daudela eta egonkortze prozesu horiek aurten bukatu beharreko helburua finkatuta daukagula eta izapidetzen ari direla tramitazio guzti horiek hitz egin dugula behin baino gehiagotan eta behin prozedurak amaitze bidean, hau da, prozedurak burutu ditugu gehienak, eta orain ebazpenen momentuan gaude, eta ebazpenen momentuan gauden horretan izendapenak egitea dagokio, eta ja zorionez, eta uste dut guztiak zoriontzekoa gerela, egonkortze prozesuetako langileak funtzionario bezala izendatzen hasiak gaude. Izan ere, epe mugak errespetatzen ari garelako eta lehen aldi baterako ziren hainbat eta hainbat langile egonkortzen ari garelako eta funtzionario izaera hartzen ari direlako. Beste kasu ezberdin bat da, aipatzen duzun administraria, pentsatzen dut beste kasu ezberdin bat eta sari zela ez delako egonkortze prozesuetatik eratorritakoa, baizik eta lanpostu deialdi publiko baten inguruko informazioari buruzkoa dela ulertu dezaket, eta kasu horretan ere aipatu beharra daukat, udalbatza honi berri eman zitzaiola zein den datozen 3 urteetarako aurreikusita dagoen lanpostuen deialdien helburuak, eta horri buruz ere hemen bertan hitz egiten aritu gara, eta lehenengo deialdi publikoa martxan dago, 5 administrari kontratatzerako proposamen hori martxan dago, deialdi publikoa boletinera bidali dela uste dut, ez banago oker, eta hori seinale da gauzak badijoa aztela aurrera, baino ezin hori jakinarazi gabe, baizik eta bertan hitz egindako eta bertan udalbatza honetan osoko bilkuran zinegotzi guztiak presente gaudela egindako planifikazioen gauzatze maila bati buruzko dekretuak edo egintzak dira. Beraz, esatea inori ez diogula ezer esan, ez da batzordean, baizik udalbatzan bertan aurkeztu diren planifikazioen burutze maila bati buruzko egitate administratiboak dira hor aipatzen dituzun horiek. Igor, barkatuko diazu, gauz batzuk arrazoi duzu, noski baietz. Eta plangintza jarri zela, egonkortze plan guztia eta hori dena. Baina faltan botatzen dugu egonkortze planaren azterketa guztiak maiatzen egin direnez eta administrari prozesu berri honeri dekretuz ezagutu du martxan jarri dela, jarri behar zela bai, baina jada martxan jarri dela, faltan botatzen dugu agian komisio informatibo bat, nola gelditu den azterketak horiek, edo teknikariak, edo zu bertan, azaltzea beziakide garen horiek eri. Horregatik esaten dut, komisio informatibo bat. Baina besterik gabe, ez du nahi gehiago jorratu. Eta gero, badire beste hainbeste, baina batzordeak egiten baldin badire, bertan galdeituko ditugu. Mi esker. Eskerrik asko, beste dekreturen baten berri ematerik behar da. Erregu eta galderetara pasako gara, ongi badera itzozue, 12. puntura, eta 12. puntu honetan erregu eta galderei dagokionean erregistro bitartez Alderdi Sozialistak sartu du galdera bateria bat. Zuena da hitza, erregistro bitartez sartu duzutelako. Josu, normalean ni alkate naizelarik beti erregistratu duenari galdera eta lehenen erregistratzen duenari baldin badago urrenkera horretan egiten ditugu hitzartzeak. Orduan, normalean izaten da, kasu honetan gaur egin dugun bezala, erregistro bitartez galderak sartu dituen udaltaldeari ematen diot hitza. Junta portavozen, diferente dala, baina, bueno, berdintzait, izatea limisi bigarren, con el permiso, bueno. Gure galderak, pixka bat dijoa, galdera erantzuna, horren bilagoaz. Galdera erantzuna, bueno, pixka sentido horretan. Lehenbiziko galdera izango izateke,
Plan General de Burus. Teniendo en cuenta el Plan General, que fue un documento impuesto sin debate y el procedimiento va a seguir, ¿qué procedimiento va a seguir el equipo de gobierno si se piensa iniciar el nuevo Plan General o continuar con el mismo o sobre qué bases? Es decir, nosotros en la última despedimos lo que fue la legislatura con una rueda de prensa diciendo que esto no se había consultado con nosotros, que había sido precipitado, y ahora la pregunta que hago al equipo de gobierno es si de alguna forma ante esa situación, que también ellos formaban parte de este tema, qué planteamiento se va a realizar y cuál es el tema, si de alguna forma vamos a iniciar un nuevo proceso del plan general o de alguna forma vamos a aceptar como lo que es el plan inicial y vamos a seguir con las enmiendas en este sentido. Esa es un poco la pregunta. Arratsaldeon, mila esker, Josu. Bueno, nik uste dut parte hartze saio guztietan, komunikabideetan ere, nahiko argi azaldu dugula, ez dugula apo berri bat hasiko, izan ere, zuen aldetik ere askotan gogorarazten diguzue zein garrantzizkoa den horrelako tresna bat edukitzea, eta hori konpartitzen dugu alderdi politiko guztiek, beraz, gure asmoa izango litzateke agintaldi honetan apoa onartuta geratzea, beraz, ezin dugu berri bat hasi. Gainera, nik uste dut, konpartitzen genuela ere, apoaren bilakaera horretan, hasieran, aldeko oneritzia zegoela, eta gero egia da, pixkanaka gure babesa galtzen joan zela, baina dokumentuaren zati handi bat rekuperatu daitekela. Hau esan da. Noski, gure kriterioak mantentzen ditugu, horrela egin dugu ere parte hartze saioetan, beti azaldu dugu zeintzuk ziren gure nahiak, eta tartean ez dugu izkutatuko basako ez dugula ikusten, transferentzien mekanismoarekin ez gaudela ados, hainbat eta hainbat neurri azaldu ditugu behin eta berriro. Orain, baita ere nik uste dut, behin eta berriro aipatu dugun bezala, alegazioen txostena, edo txostena baino gehiago, alegazioak aztertzeaz bukatzen ari gera. Egia da, alegazio horiek erakutsi digutela apoak, hasierako onarpenaren dokumentuak akatsak dituela, eta akatsak izateaz aparte, beste hainbat proposamen ere estimatzeko moduan daudela. Beraz, oraintxe bertan, gauden fasean da, ikusi aldaketa horiek nola moldatuko luketen dokumentua, eta behin hori daukagula, hau da nolabaiteko simulazio edo proiektu berri horrek formatzen duenean, batzordean hasi berriro denon artean lantzen. Espero dut, hilabete baten bueltan prestegotea horrelako lanketari eusteko. Horixe, berantzuna? Bigarrengo galdera. ¿Qué negociaciones se han realizado, si se han realizado, con las viviendas de Montañanea y si se respetan los criterios defendidos en su día por vuestra formación en el 75-25 o hay otros criterios? Vale. Hemen hasi beharko naiz esaten, leheno nionaren aritik, preseski Montañaneako eremuan akats bat dago, eta alegazio batek horrela adierazi digu. Izan ere, hasierako onarpenean, eremu hori hiri lur bezala definituta dago, eta hori ez da zuzena, lur urbanizagarria da argi eta garbi, eta beraz, apoak lehendabizi kalifikazio aldaketa hori jaso beharko du. Eta gero noski, esan dudan bezala, transferentzia mekanismoa mantentzen ari gara, eta bertako kudeatzaileekin elkarrizketetan gaude, nolabait gure borondate hori betetze aldera. ¿Y qué proporciones se van a plantear? Etxebizitza dotazionalak egiteko,
Ez da negoziaziorik behar, izan ere, dotazionalak egingo dira horretarako destinatutako udal lurretan. Beraz, ez da negoziaziorik behar. ¿Qué plazo se marca el equipo de gobierno sobre el plan de valoración de los puestos de trabajo del ayuntamiento? Teniendo en cuenta que en algunos departamentos se han dado pasos de reconocimiento y que pasa el tiempo, ¿se tendrá en cuenta el carácter retroactivo de su aplicación? Galdera baten barruan galdera desberdinak daudela iruditzen zait. Alde batetik lanpostuen balorazio objektiboari buruzko galdeketa horretan udalbatzan aritu garenean ere aipatu dugu kontu hartzailearen txostenetan eta gomendioa bazegoela lanpostuen balorazio objektiboa egitea. Horren inguruan adierazi nahi nuke lizitazio prozesu bat abiatu zela eta tamalez lizitazio hori desertu gelditu dela, ez inor aurkeztu ez delako, baizik aurkeztu diren proposamenak edo teknikoki baloratu dira nahikotasuna betetzen ez zutela edo forma akatsak zituztela, eta orduan bertan bera gelditu da nire penarako edo nolabait esateko, eta lizitazio prozesu berria ja martxan dagoela ere jakinarazi nahi dut, eta plegu horiek jasotzen dute lanketa hori urtebeteko epean egiteko lanketa bat dela, eta espero dut lizitazio prozesua martxan jarri denez, espero dut irailerako kontratu hori firmatu ahal izatea, eta irailerako epemuga egongo litzateke lanpostuen balorazio objektibo hori egikaritzeko. Eta gero bestea, egia esan, ez dut oso ongi ulertzen alde batetik departamentu batzuetan rekonozimentu batzuk eman direla, pentsatzen du rekonozimentuak eman baldin badira, beraien, eta eman dira, eta lanpostuen zerrendan aldaketa batzuk eman dira, eta neurri horretan, lanpostuen zerrendan eman diren aldaketa horiek, beraien kategoriako lan baldintzekin edo jasoak daude, eta printzipioz aipatu genuen bezala, ez genuen aurrikusten lanpostuen balorazio objektiboa egiten den bitartean, langileen oinarri salarialak edo aldatzen hasteko aukerarik. Eta atzera eraginkortasunaren aplikazioaren inguruan legediak esaten duena besterik ezin dute izan, eta gaur eduki dugun dokumentazio guzti horren artean hain zuzen ere honen inguruko aipamen zehatz bat egiten zen, eta horri helduko diot. ¿Qué intenciones tiene el equipo de gobierno con los sacos de plástico en la regata de Cuatrovientos? Ikusita abuztuan aurrikusten direla berriro ere oso marea altuak, bertan geldituko dira. Proiektua iritsi zen, proiektua egikaritzeko dirua ere badaukagu, eta oraintxe bertan proiektua egin zuen enpresari eskatu genion bi alternatiba emateko, alde batetik farola fotovoltaikoak jartzeko, edo beste alternatiba ohiko edo farola tradizional horiek jartzeko. Oraintxe bertan, teknikoki, zerbitzu teknikariekin eta brigadakoekin aztertzen ari dira bietako zein eraman aurrera, zein lehen etxi. Al decreto 988 en relación al expediente administrativo a varias personas, entre ellas a 2 cargos públicos. Desde la alcaldía galdetzen denean, uste dut hemen gauden ordezkari politiko guztiok eta teknikariak gu baino beto gainera,
espediente administratibo bat zabaltzen denean, espediente administratiboen ibilbidea uste dut jakina dela gu guztion aldetik, hau da espediente administratibo batek irekiera badauka, desarrollo edo garapen fase badauka eta itxiera bat dauka. Beraz, kasu honetan ere, espediente administratibo guztiak bezala, irekiera bat egon zen, orain garapen prozesuan dago, ongi dakizun bezala, eta itxiera bat izango du teknikoki baloratzen den momentuan, eta hori da alkate honek prozedurei dagokienean esan dezakena. Mantener las vallas de las casas de Mugondo. Galdera honetan eta bihotza eskuan dudala jakin nahiko nuke nondik egiten den galdera hau, ze posiziotik, ze helbururekin, ze arrazoi dago galdera honen atzean, ez baldin bada, ez dakit, sua piztea. Izan ere, badakigu, baia horiek hor daudela IT baten ondorioz, eta beraz, hor rekiritutako neurri bat direla. Orduan, benetan ez dut ulertzen, galderaren espiritua. Ez da intentzik, Ez da intentzik. Bale, ez dira gurea. Galdetzen zidaten eri, eta nik dende galdetu. Sin más. Ez dago. Esaten dizut, IT baten ondoriozko neurriak dira, beraz, IT-an aurrera egiten duten enean, jongo dira kentzen. Baina ez da gure erabaki bat. ¿Cómo está el procedimiento, si lo hay, sobre el terreno de Mendelu junto a la farmacia, donde hay una serie de vehículos, incluyendo un autobús? Ez da lehenbiziko galdera, hoi. Oendela 3 hilabetein un galdera berdin. Eta 3 hilabete zamazkila, eta ez dago erantzunikan. Bai, arrazoi eman behar dizut, duela ez dakiz ematia bete galdera berdina egin zenuten, eta uste dut erantzun genuela rekeritu zaiola jabeari, hori bertatik kentzeko, izan ere residu urbano bezala ulertzen dugu, eta hori hortik kendu behar da. Esan beharra dago, partzela pribatua dela, eta partzela pribatua denean, prozedurak ez dirala guk nahiko genuke bezain bizkorrak, baina prozedura martxan dago. Bai, residu urbano bezala definituta. ¿Cómo está la relación del plan hidrológico? Si está terminado, ¿qué razones hay para que no se nos entregue el informe y poder compartir un análisis conjunto ante en otras instituciones? Vale. Norbaitek itzali dit. A ber, izan ere, hori, esango nuke, Mendeluko azalpena egin eta hurrengo egunean bertan, bozera maileekin konpartitu nuela dokumentua emailez, oraintxe bertan udal web horrian dago dokumentua, beraz ez dago hizkuntatuta, publikoa da, mundu guztiak deskargatu dezake, eta esan genuen bezala, batzordean tratatuko da izan ere, proposatzen diren neurri horiei buruz politikoki ere hitz egin behar dugu. Baina, hori, harritzen nahuela, honek. Eta, auzora joan ginen, han azaldu genuen, de hecho, han zineten, Gonzalo Korentxe bertan esan du, han egon duzela. Orduan, hori, eske, bukatuta dago, publikoa da, eta hemendik aurrera hartu behar diren pausu horien aurrean, politikoki hitz egingo dugu, noski? Bueno, nola dago, hau da, berriz ere galdera berdina doan dela 2-3 egin gendun bere.
cómo está la licitación, si hay, y qué proyecto tiene el equipo de gobierno para los servicios sociales y qué previsiones se tienen sobre este desarrollo. Hau da, oin dela 2 hilabete, galdera egin nun, esan ziaten, planoa dagoela, ez dakit zer, berriro ez dakit nik nola dagoen asuntoa. Obreri piztu dut, nik ere bai. Obreri dagokionez, hortaz ari batzera, esan izun bezala, planoak iritsi ziren, badakizu prozedura behin eta berriro aipatu hemen, hori jaso nahi baduzu, eskari baten bitartez irigintzari idatzita, eskatu zazu eta lizitazioa idazten ari gera, gero beti bezala, nik eskerrak eman bar dizkizut, zeren esaten duzunean gizarte zerbitzuen inguruan udal gobernuarek zer garapen edo aurreikuspen daukan, niretzat plazerra da esatea, aurretik kartera hutsik aurkitu dugula, eta badakizute lasaitasun osoz beti esaten dizuedala, etxez etxeko laguntzan aurrera egin nahi dugun, jakitun ikusita nola dagoen egoera hau, baina babesgabetasun egoeran dauden adingabe eta familiei bideratutako zerbitzu bat martxan jartzera goaz, gainera eguneko unitatea ere beharrezkoa den zerbait martxan jartzeko idazketa prozesu bat abiatu dugu, bakardade egoeran dauden adineko pertsonak ere eta beraien zaintza zentroan jarri nahi dugu, eta horren informazioari ere buruz plazaratu zaizue zabalduzekin eta adinberrik, hau da, Diputazioaren Fundazioarekin izan genuen bilera, orduan uste dut zuek badakizutela gizarte zerbitzutan aurrera paso handiak eman nahi ditugula. A personas menores de edad y a sus familias con situación de riesgo leve o moderado de desprotección de Hondarribia. ¿Por qué se plantea esta contratación externa cuando la política de este equipo de gobierno es la de no externalizar los servicios? Desde nuestro punto de vista es contradictorio. Uste dut lehen ere Igorrek horren arira hausnarketa bat egin duela etxez etxeko laguntzaren inguruan, baina sakonduko du gehiago zerbitzu hau 2008tik eman behar zen, edo 2008ko gizarte zerbitzuen legeak udaleri esaten dio zerbitzu eman behar dela, eta orain ere benetan horrelako prozedura bat udalangile propioak ematean nahi badute, gizarte langile bakarrik ez daukate hau emateko gaitasuna, eta uste dut kartera aktibatzea beharrezkoa dela, hau da, babesgabetasun egoeran dauden adin txikikoak babestu behar ditugulako eta beraiekin lanketa egin behar dugulako. Orduan, udalangile propio izendatzeko emango zuen prozedura oraindik gehiago luzatuko zen, eta ezin dugu beraieri denbora gehiago eskatu. Eskerrik asko, berezia da tanatoriaren gaia gizarte zerbitzuen barruan sartzea, baina zer gertatzen den tanatorioarekin, uste dut zuek bakizutela hor dagoela, egina dagoela, aipatzen duzuten bezala galderan sententzia bat ere badagoela, jakin badakizuela dirudi, eta uste dut publiko egin dela eta adierazi izan dudala behin baina gehiagotan tanatorioaren edo behiatokiaren inguruan sententzia jakin izan genuenean egin genituela hainbat bilera, alde batetik elkartu ginela bai bizilagunekin, inguruko bizilagunekin, eta elkartu ginela baita ere eraikinaren jabekideekin galdetzeko ia ze asmo zituzten, eta sententzia bat dagoen heinean sententzia hori betetzera behartuta gaude, eta bete beharko dugu. Jabekideek adierazi zuten beraiek asmoa irekierarako asmoa badaukatela, eta horretan hitz egin genuen gai bakarra da, irekiera burutu aurretik ikuskapen bat egitearen beharra zegoela, izan ere urte batzuetan itxita egondaen eraikin bada eta aktibitatea ez dena martxan jarri, naiz eta horretarako baimenak bazituzten,
martxan jarriz den aktivitate bat izanik, berriro martxa hartzeko ikuskapen bat egintearen beharra edo egokiera ikusten genuela, eta beraiek jakinarazteko noiz zuten asmoa, ireki aurretik, udal teknikariak legezkotasun guztiak betetzen direla ziurtatzeko, eta ondoren izango du izan beharreko ibilbidea. Eta badakit ez dutela momentuz komunikazio hori egin, udaletik berriro errekerimendua egin zaionean mesedez adierazteko, noiz duten asmoa irekierarako, zeren gogoratzen diegula berriro, teknikoki ikuskapen bat egitearen beharra badagoela, izan ere, bide honetan legedirik edo aldatu baldin bada, legedi horretara egokitu beharko du aktibitate honek, eta sententzia bete eta gauza guztiak dagokion bezala funtzionatzen dutela bermatu egin behar dugu. Bai, kiroldegiaren egoera guztiok jakinaren gainean gauden egoera da. Kiroldegia kontraturik ez duen enpresa batek kudeatzen du 2021 garren urtea ezkeroztik. Momentu honetan zerbitzuaren bideragarritasun ekonomikoaren azterketa dago martxan, eta honen baitan udalak erabaki beharko du zerbitzuaren kudeaketa modua. Lizitazioa hurrengo hilabeteetan egingo da. Udaletik zuzenean. Baina ezin dugu ukatu prozesu hau baldintzatuta dagoela kiroldegia eraikita dagoen lursailaren emakidaren zalantzasko etorkizunarekin. Gure aldetik emakideen luzapenari buruzko espedientearen eta espedienteen tramitazioaren egoerari buruzko informazio eskaera formala luzatu diogu trantsizio ekologiko eta demografikorako ministerioari. Nik dakidanez, momentuz ez dugu oraindik erantzunik jaso. Ez dakit zuek informazio gehiago edukiko dezuen honi buruz. ¿Tiene alguna intención de abrir el proceso con el fin de darle un carácter municipal a música escola? ¿Día? Hausnartzeko prest gaude, inongo dudarik ez. Dena dela, aipatu beharra daukagu, bere garaian abiatu zen hausnarketa prozesua izan zala, kudeaketa eredu desberdinak hausnartzeko edo aztertzeko prozesua. Eta bertan, aurkeztu ziren, edo aztertu ziren, edo ikusi ziren, kudeaketa prozesu edo eredu desberdinak. Orduan, esan dako, hausnartzeko prest gaude, eta egia esan, momentu honetan, ez dugu ikusten nolabait urgentziazko edo lehentasunen artean ez daude, ez dago, baditugulako lehentasuna markatuak eta beste lehentasun batzu ditugu mahai gainean. Jaizkibelen inguruan, sobre los cierres en el golf. Se ha requerido a la organización Jaizkibel que abra las barreras y la eliminación de las cámaras en los lugares de servidumbre de paso. Esaten duzun bezala, itxitura eta kamera horiek lizentziarik gabe jarriak dira, eta errekiritu zitzaien jabekidei horiek erretiratzeko, ez zeuden ados, eta beraz kontentziozora jo zuten. Lehenengo instantzian epaitegiek udalari eman diote arrazoia, baina horrekin ere ez daude konforme, eta beraz epaibideak irekita jarraitzen du, beraz sententzia hori irmoa ez den bitartean prozedura jarraitzen du. Si se trató este tema y qué otras cuestiones se abordaron, quisiéramos que se nos informara si se da la ocasión. Egia esan, bilera bat, baino desente gehiago eduki ditugu bertako auzokideekin, izan ere, edo gehiene jakingo dugu, han bizikidetza arazoak badaudela eta zatitutako komunidade bat dela, eta beraz, eritzi ezberdineko jendearekin bildu gara, gai hau ez da atera, ez da beraien lehentasunezko gai bat,
eta gehiago kezkatzen die, beraien saneamendu eta azpiegituren etorkizunak. Baina, guk beharrean gaude gogorarazteko pribatuak direla eta sententzia batek horrela adierazten dula, eta hortikan aurrera errekorrido gutxi geratzen dela. Se va a dar aparcamiento de la zona del frontón de Muliate en relación a las caravanas. ¿Qué previsión tenemos por parte del equipo de gobierno? Bueno, jakin badakigu Hondarribian aparkalekuekin arazo bat daukagula, ez frontoiaren eta Muliateko eremuan soilik, herri osoko arazo bat badaukagu. Deigarri egite zaigu kezkatzea udaltalde bat soilik gune jakin batean gertatzen den egoerataz, izan ere oso hedatua baitago Hondarribian aparkalekuari dagokionean arazo bat existitzen dela. Nik karabanak horrela behintzat ez ditut inon kalean behintzat ikusten, ulertzen dut hitz egiten ari zela autokarabanen inguruan, ez karabanen inguruan, izan ere ezberdinak dira batzuk eta besteak. Eta autokarabanen inguruan ari baldin bazara, izan ere karabanerik ez dagolako ez eremu horretan ez beste kale eremuan inon, soilik karabanak egon daitezke akanpalekuetan edo kanpinetan. Autokarabanen inguruan ari baldin bazara, noski ez da bakarrik eremu hori arazoa bizitzen duena, badaude beste eremu batzuk ere arazoa bizitzen dutenak. Udal talde honetatik, edo gobernu taldetik, hobeto esan da orain, burubelarri jardun dugu autokarabanentzako espazio bila, bagabiltza aukera ezberdinak izan ditugu mahai gainean. Ni neu elkartu izan naiz autokarabanista elkarteren bateko ordezkaritzarekin, eta esan beharra daukadana da, autokarabanak neurri batean ibilgailu, ohiko ibilgailuak direla, beste ibilgailuak bezalako garraio bideak direla, eta araudian jasota dagoela oso garbi autokarabanak ezin direla diskriminatu beste ibilgailuen konparazioan, eta jasotzen da baita ere oso garbi autokarabanak eremu publikoan aparkatzeko direla eta ez direla pernoktatzeko elementuak edo beraien kabinak atera edo kaltzoak jarri eta horrelako gauzetarako. Beraz, gure aldetik ezin duguna da araudiari muzin egitea eta konsideratzea autokarabanak ibilgailu berezi bezala beraien fitxa teknikoetan eta ibilgailu direnean, eta bai transmititu dena udal honetatik eta udaltzaingoa pentsatzen dut horretan ari dela pernoktazio egoerak edo nolabait akanpadak ekidin egin behar ditugula kale publikoan. Guk eskatuta gaude, gobernu taldetik eskatuta gaude, akanpada egoerak ematea kale publikoan. Eta hori autokarabanista elkarteekin eta horrela hitzartu dugu, hau da, jarduera egokiak egiten direnean, jarduera egokiak egiten dira, eta horren aurrean ezin dugu neurri berezirik hartu, orain jarduketa desegokiak egiten direnean, hoien aurrean bai erantzun bat eman behar dugula, eta erantzun horiek emateko instrukzioak edo eman dira. Bai, gustatuko litzaiguke etorkizun labur batean eta kirol eremuekin gertatzen den bezala eta gure eskuetan ez dagon lurzoru baten inguruan bai izan daitekela autokarabanentzako aparkatzeko aukera eta zerbitzuak ematen dituen espazio bat badagoelarik, gustatuko litzaiguke trantsizio ekologikoko ministeritzak behingoz beraien jabari publiko hori beharrezko ez duela izendatzea, eta horretarako uste dut alderdi sozialista erraminta bat dela ministeritza horretan gobernuan zaudetelako, eta uste dut tramiteak agilizatzeko
alderdi sozialistari ere deia egin beharra dio dala, izan ere, urteetan erantzunik ez ematea, udalak egiten dituen eskariei, alde batetik sortzen ditu ere aukera murrizketa batzuk, izan ere gure lurzoruaren erabileran bilatu genitzakelako aukerak dauden hainbat arazori erantzuna emateko, eta ezin baditugu gure kudeaketatik kudeatu lurzoru horiek, nekez eman ahalko dizkiogu soluzioak, izan ere beste administrazio batzuk kudeatzen dute, eta orain momentu honetan, kasu honetan, eremu hori hain zuzen ere zuen alderdiak kudeatzen du, eta ez daukagu aukerarik hor eragiteko. Barkatu, erantzuna nirea da, zurea galdera den bezala erantzuna nirea da, eta ez diazu esango zein izan behar duen nire erantzuna. Eskerrik asko, erantzuna nahi badezu behintzat, noski? Bai, eskerrik asko. Bai, beno, Ardora jatetxearen ustiapena 2006 urtetik kontraturik gabe egonda enpresa baten esku, modu irregularrean. Kudeatzaileak apirilean jakinarazi zigun maiatzako 31ean utziko zuela bere jarduna, eta eskerostik itxita dago. Gure asmoa zein den, udaletik kudeaketa zuzena egitea, esleitzea, eta udalak erakitzea ze kudeaketa modu egingo den, eta horrela ahalbidetuko dugu modu legalean erabilera bat egin ahal izatea instalazio horretan, ez orain arte bezala. Beste galderarik? Itxoite maezu. Galdera horren inguruan? Bai. Josu, nik bai eskatuko dizut, zuk hitza hartzen duzunean, eta hemen gauden zinegotzi guztiok, zure hitza errespetatzen dugun bezala, zuk ere beste zinegotzien hitza errespetatzea. Eta zuk hitza egiten duzunean, berdin du egon 10, 5 edo 20 minutu, denak adi egoten gera eta zure hitza errespetatzen dugu. Eta nik uste dut hemen gauden guztiok errespetu bera merezi dugula. Punto. Beste galderarik? Ez, txoin, nik iten dut, eta gero zu, bale, markatu. Mi esker, Igor. Ekainean 20an, agendan ikusi genuen moduan, eta gero prentzasko arbaterekin ikusi genuen, Kotzon Ezagorderekin bildu zinetela, bi alkateak bai Irungo eta Hondarribiko alkateak. Bertan, zertaz hitzen zenuten, o zer gertatu zen horta, baina gure hitza da Hondarriko herrian eta komarkaldian batez ere ze intentzioa dazkaten, ze pea jarri dituzten, zeren azkenekoan geritu ginen hemen lizentzia gabe zeudela, ezela egokia sartu, eta hortikan aurrea ez dakit ze gertatu den. Ze intentzioa dazkaten. Eskerrik asko. Bai. Bilerari buruz esatezu, ez? Bai, baina herriko gaiarekin. Batez ere, komarkalean egin nahi diren obran gain, agian hitzin zenuten, ala ez, eta hori jakiteko, kontatu balitu. Bai, noski, jardun ginen ekainaren 20an izango da, hemen aipatu zen, eta komunikabidetan aipatu zen Osasun Kontseilariari ez geniola bilera hitzorduari erantzun edo, eta errespetu instituzional falta zela aipatu zenian zuk azkeneko udalbatzan ez banago oker, eta aipatu nizuen bezala asmoa bazegoen gure aldetik elkartzeko aspaldidanik egindako eskaera zelako, eta eskaera horien aurrean justu
nire ezintasuna adierazi nuen bileretako bat egiterakoan udalbatza egunean zelako, eta ezin nuelako hartu goiz oso bat Bilbora joan eta bilera hori burutzeko, eta azkenik bai hitzartu ahal izan genuen Kontseilaria, Irungo eta Hondarribiko alkateekin eta baita Osasun Saileko azpiegituren arduraduna eta Osasun Medikoko arduradun batekin ere bilera hori Bilbon. Bertan izan ginen eta Hondarribiri dagokionean hitz egin genuena izan zen zeudela azpiegitura batzuk bereziki Bidasoa ospitalean inbertsio batzuk behar zituztenak, eta inbertsio horiek bideratuta daude bereziki kirurgia planta berri bat egiteko beharrean, gaur egun dagoena zarkituta dagoelako, eta espazio horren berritze bat eman nahi da beste solairu batera eremu kirurgikoa eramanez, eta orain eremu kirurgikoa dagoen horretan espazio libre berri bat sortuko dela, eta horretan hausnartu behar dela zein erabilera eman nahi zaion eskualdearentzako egokia edo osasun zerbitzu publiko hori ahalik eta hobekien erabili ahal izateko. Hondarribiri dagokionean horretaz aritu ginen bereziki, beraiek guk udal bezala inbertsioak burutzeko eskaera luzatu genion, Hondarribi bezala inbertsioak egitea ezinbestekoa daukagula, osasun zerbitzu publiko duin eta egokia eukitzeko, eta beraiek aipatu zuten, beraien aldetik Bidasoa ospitalean aurreikusita dituzten inbertsio horiek burutzea. Beste alde batetik galdetu didazu, inbertsio hauek burutzeko ezinbestean orain unitate administratiboa edo bigarren solairua den horretan kokatu behar baldin bada bloke kirurgikoa, handagoen unitate administratiboa eta baita ere beste zerbitzu batzuk berregokitu egin behar dira ospitalean, orduan unitate administratiboa kanpora ateratzeko eta bloke prefabrikatu batzu, moderno batzuetan egokitu nahi dituzte kanpokaldean, eta horretarako ere eskaera egina dute, eta eskaera hori egin dutenean, hasiera batean, horretzen naiz duela hilabete batzu galdetu zenidan, ez zitzaiola obra txiki bezala baimena eman, etzelako tramite modu egokia, eta obra proiektua egin duen enpresarekin eta osasun sailarekin badakit zerbitzu teknikoak lanean daudela, izan ere obra hori tramitatzerako garaian jabetu dira badaudela hainbat espazio ez daudenak aurreikusita edo ez daudenak jasota guk daukagun dokumentazioan, udalean dagoen dokumentazioan, hau da jarduketa batzuk egin izan dira ospitalean ez direnak jakinarazi, eta ikusi da horrek sortzen zituela hainbat arazo proiektu berri hau egikaritzerako garaian, eta bai udal teknikariak eta bai obra proiektua gauzatu duten enpresako teknikariak lanean daude egokitzeko dauden estruktura guzti horiek baimen guztiak izatea eta ospitalak funtzionatu ahal izatea modu egoki batean, eta dituen baimen eta lizentzia guztiak egokitzea berezko errealitatera. Eta momentu honetan bakit proiektuaren bukaerako fasean daudela, eta ulertzen dut epe laburrean esleituko dela obra baimena eta egokituko direla udalean dauden dokumentuak eta ospitalean dauden funtzioak bere horretan ongi jarriko direla. Mila esker, bigarren galdera bat, duela urte bat, Lorazainek greban zeuden, eta ea nola dagoen esleipen berria, edo luzatuko zaie beste urte bat kontratua. Mila esker. Badakidana da
Lora zaintza zerbitzuko enpresak eskaera luzatu diola Hondarribiko udalari kontratuaren amaiera egikaritzeko, eta ulertzen dut baldintza ekonomikoak ezin bete badabiltza, Hondarribiko udalak kontratua eteteko autua egingo duela eta lizitazio berri baten bitartez berriro esleituko dela lora zaintzako zerbitzua. Mila esker. Bueno, arratsaldean, Motxa. Duela hilabete batzuk, martxan jarri zen kulturarako web orri berria. Idei interesgarria, herriko kultura eskaintza argiago zabaltzeko. Zoritxarrez, ikusten dugu hain baliogarria izan daiteken tresna hau ez dela behar bezala erabiltzen. Herenegun adibidez webean sartu ezkero, oso agenda eskasa ikusten zen bertan. Hilabete bukaera arte zegoena, hilabete bukaeran gaudela, eta urrengorako gaztelekuko ekintzak besterik ez. Atzo hileak 26 igo zen uztaileko agenda. Gure ustez, beharrezkoa da gutxienez datorren hilabeteko agenda ere aurkeztua egotia bertan. Pentsatu nahi dugu epe horretako jarduera gehienak lotutak egon beharko direla aurreikuspen egokia baldin badago. Beraz, naiz eta aldaketak izan daitezkela, naiz eta jakin aldaketak izan daitezkela, hori da eskatzen duguna. Hondarribiko kultura agendak ez duelako itxura eskas hori merezi. Orduan galdera bezala nola planteatu behar den, gauza da hori orain esan dudana, ia kontutan hartuko den edo ez. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko esateagatik Hondarribiko kultura agenda eskasa dela, itxura eskasa duela, eta bueno. Zen ez esatea, egiten dute alduten moduan, eta dagoen lan volumenari aurre egiteko, dauzkaten baliabideekin lan atetzen da teknikariak, kultura teknikariak eta alduten hoberen eta alduten azkarren. Orduan, hilabeteko kultura programazioa agenda iztear egunean hilabete bukaeran lortzen da, eta azkenean bidaltzen zaio komunikazio enpresari agenda lotua dagoenean. Eta gero gaude pixkat, nolabait modu transitorioan osatzen Hondarribia kulturako webgunea eta bar. Sartu zaitezke beste atal batzutan, eta falta dire ekitaldiak, falta dire ekimenak, eta ari gera poliki-poliki osatzen espazio hori. Ordan, bueno, jasotzen dugu aportazioak, baina konstiente izan da, agenda berria otsailean aurkeztu genuen bezala, agendakin hasi ginen, gero web atala sortu genuen, eta poliki-poliki goaz osatzen kulture agenda eta kultur irudi berria, ez? Eskerrik asko. Besterik? Ongi baderitzozue, honekin amaitutzat emango dugu gaurko udalbatza, 9:20 gutxi diren honetan. Eskerrik asko guztiei zuen ekarpenagatik, eta uda oparoa izan dezazuela. Espero dut udalbatzarik ez izatea udaran zehar, ez barimada ezer ezoikoa sortzen dela, eta beraz lanean jarraituko dugu. Ziurrenik bozeramaileok elkartu behar izango dugu behin baino gehiagotan, behar bada batzorderen bat ere deitu beharko dugu, eta Hondarribia Lantzeneko ere bileraren bat ere burutu beharko dugula jakinda, oporronak izan, binon gertu egon ere. Mila esker guztioi.